Xavier, arratsaldeon, Xavier. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Lier, Pierre, Asier, Sommelier, Premier, Olivier, denak. Arratsaldeon, Maialen. Maialen, Madalen, Idiazabalen, Aizarnazabalen, Bordalen, Ostialen, Lartzabalen. Ba ez Jerusalemen eta ez Senegalen, bihar bertso eguna Azpeitian. Gontzalo Ronsoro. Urtero bezala bihar bertso egun ospatuko da eta horregatik gu bertara, Bertsozale elkarteko egoitzara etorri gara antolatzaileetako bategaz berbaitera. Baina izan mikote, ez moztu gaur ekarri otzutalako proposamen bat. Bihar bertso eguna denez, nik emango txetaz bi berba eta zuek gaurko bertsoan sartu, bale? Venga, bi berba random izango dire. Lehenengoa Sosote mendia eta bigarrena leotardoak. Venga, berserito zuen horregaz. Xoxote. Esan du, bi berba Brandon. Bi berba, bai, Brandon. Brandon. Bai. Bueno, Xoxote eta... Leotardoak. Leotardoak edo leopardoak. Leotardoak. Seguro? Ba, ustu bai. Leotardoak. Ba, nahi duguna, leotardoak. Bueno, alegia, bertsoan sartu behar ditugu bi hitz horiek, bi berba. Aberba. Aberba, sartzen ditugu. Zazpigaren lana, zazpigaren diskoa aurkestera datoz, Atomika jarri diote izena lan berriari, beti bezain indartxu, beti bezain gogor, eta eder, biba Zalo Aurain eta Aritz Lete, biba Kokain! Biba Kokain! Biba! Nortasun handiko taldea da, Kokain, izugarria da. Gure kolaboratzailearen nortasun handikoa da. Bai. Eta hori lantzen laguntzen digu, astero nortasuna aske bizi, Albina Stardust. Kaixo, queridas! Bueno, gaurkoan kulturari buruz hitz egitera atera gara kalera. Eta euskal proiektu zoragarri bat ezagutuko dugu. Ainara Azpiazuren Utzi Azalari liburua. Ez galdu hemen oraintxe! Iepa, muxo hori atera dugu. Bai, esan du kultura, zer esan du? Kultura. Kultura. Dago kultura eta kul. Eta kultura, ea bat zer ekartzen dugu. Eta gaur... Gu kulturago gara. Bai, Maialen, ni gaur oso cool etorri naiz. Oso prest etorri naiz. Aste osoa pasaut ikasten, estudiatzen gaur eta egun. Gaur ez dago irabaziko didanik. Bakizu zertaz egin izan ez da, bai? Zirtzart, Jon Garate, lehiaketa. Epa, Xabi. Gaur zer, Maialen? Animo. Animatuko nauzu? Bai. Nizu ere animatu behar zaitu? Nizu ere botillero jarriko naiz gaur. Bai. Bueno, nizu animatu behar zaitu? Ez. Ez da, bestela. Zu nahikoa daukazu zure buruarekin. Ja. Badakizun orden garaitezina? Nor? Xabi, gure Bermeoko itxasizarra gaur kantatu egin behar omen digu Izaskun Moiano eta Jausinai Konture. Haupa, Izaskun... Bueno, ongi kantatzen du Izaskunek, Oso, ikusiko duzu. Gero ikusiko du gainera. Bueno, Maialen, bertsoa eta bi hitz ditugu. Leotardoak eta Xoxote. Bai, hasiko naiz ni? Tira, Bertso eguna Azpeitin badatoz bardoak. Doinu eta hitzekin boteaz dardoak. Naiz berotzen laguntzen duen sagardoak. Bihar jantzi beharko dira leotardoak. Ondo. Bertsoa Azpeitira doala diote. Musika, bertso, doinu eta barrikote. Denak festara goaz plano berik ote. Baiez kantari hasi erlota Xoxote. Aupa! Egin dugu! Polita gelditu da, Gontzal. Pika brando, baina polita gelditu da. Oso gelditu da. Zortziak arte, biba gu! Eta biba zuek!
eta novela beltza. Hilbeltza, Euskal Novela Beltzaren astea, ari da ospatzen urtarrilean, hilbeltzaren 23-tik 29-ra. Azken urteetan indarra hartzen ari da, eta guk ere gehiago jakin nahi dugu. Hilketak, susmagarriak, detektibeak, poliziak, misterioak eta sorpresak. Baztango hilbeltza eta novela beltzaren ezinbesteko osagarriak dira, eta gurekin da antolatzaileetako bat. Elurre Iriarte. Kaixo, Elurre. Elurre. Arratsaldeon. Ongi etorri. Esker. Bueno, astelenean hasi zen, ezta? Bai, Zuen novela bai. beltzaren astea. Zer moduz doa? Ongi, arras ongi. Astelenean izan ginen Eneko Barberenarekin, bere liburua pixkete aztertzen, eta, bueno, berak esplikatu zigun pixkete nola abiatu zuen, bekarekin irabazi zuen novela hoi. Eta asteazkenean Joseba Sarrion handia izan zen izen, eta hor berdin bertze kontu batzuk, 16. mendeko errefrau batzuk hartute pixketa aztertu zituen, eta bueno, horraitu ginen ikasten berarekin bai. Nolako izan behar du novela beltzaren asteak, ze elementu behar ditu? Bueno, azteko gogoa behar du novela beltz bat. Ze elementuak behar ditu novela beltzak, bueno, hori nik ustut, bada ez, eztabaida eta mundu guztiak ez du argi edo badire iritzi desberdinak. Baina, bueno, batzuk erte dute hilketaren bat egon behar dela, baino denetan ez da. Herrian bertan edo esan dut bailaran, astean? Behar bada, erne. Baina, bueno, aurten bira produkzioak ekin duten bezala, han argituko da dena. Orden, astea baino lehen hor daude edo hilketak edo ez, edo susmagarrek edo, eta dena argitzen da antxe. Nahi baduzuenik hemen ezin dut hori dena kontatu, aratran behar da. Ados. Ze ondo. Eta ze jende gerturatzen da, baztanera? Bueno, batetik baztanen dagoen jendea, antxe dagoen jendea hurbiltzen da gure ekitaldietara, zenbaitzuk, eta gero, bueno, denetarik, bada irakurle zaletasuna dutenak, badire novela beltza zale direnak, badire bertzi gabe besta gustatzen zaiena, edo ikasi nahi dutenak, edo interes minimoa dutena, edo lagunak, edo denetarik pixkat, bai, ez dugu kastinik egiten. Orain dela 9 urte hasi zen hau, nola hasi zen? Bueno, hau hasi zen, han badugu irakurle talde bat idazlekin solasean, eta irakurle talde hortan badugolako lagun talde bat nahi baduzu, eta hortik ohartu ginen interesaba genuela eta zerbait gehiago egiteko gogoa, eta sentitu genuen beharra ere bai erakusteko baztan eta novela beltzak bazuela aspalditik euskal literaturan lotura, deskubritu genuen Mariano Izetaren novela bat beltza zela, eta holaxen sortu zen, behar batetik nahi baduzu edo gogo batetik. Eta idazle asko aukeratu dute baztan kokalekutzat euren novela beltzetan, Gotzon Garatek, Itxaro Bordak, Asier Etxeberriak eta Barluze batek. Zer du baztanek hain berezia izateko? Ez dakit, ze batzuk baztan aukeratu duten bezala, bertzatzuk bertzetoki batzuk aukeratu duten. Ez dakit zerbait berezia duen edo beharrote duen guretako bai. Baina guk beti erten dugu novela beltz bat idazteko ez duzula behar baztan, orai Enekok bera aezko hautatu du, bertze batzuk hautatuko dute Bilbo, hirietan ere badire novela beltz desente, nik uste dut ez dela lekua berezia dena da, zuk trama bat asmatu behar duzu eta horre bide bat bilatu eta bilatu zure lekua hori adierazteko edo kontatzeko. Ez da bereziki baztan novela beltza bat idazteko beharrezkoa edo bai. Hilbeltza izena du zuen asteak, eta hilbeltzean urtarrilean ospatzen duzu, nahita nahi ez urtarrilean izan behar du? Bai, izen hori izateko bai. Hoi ere izan zen olako karambola bat egierran ze. Hasi ginelaik zerbait antolatu nahi genuen. Bueno, asmentan gainera ez genekien zer antolatu. Aste osoa ez genuen buruik inola zeren. Nahi genuen mai inguru bat edo itzaldiren bat, baina ohartu ginen ideiak eta sortzen direla, ez? Edo haunitzetan hartzen dugu antolatzen ditugu guretako antolatzea nahiko genituen gauzak. Eta orden hasi ginen gauza haunitz antolatzen. Eta ohartu ginen hilbeltzak, urtarrilak hilbeltzak ematen duela joku hoi. Atxe bat jarri genion aintzinean, eta gaur egun ematen du bertze hilabete bat ezin entzela ekainean edo uztailean egin behar zuela hilbeltza izan. Eta gaina bada hilabete bat ere, egu berriak pastu berriak, ez da gauza gorrik izaten, eta aurra aste bat literaturari eskaintzea lujo bada. Ze ekitaldi egiten dituzue astean zehar, pare bat aipatu dituzulen? Bai, orai hartu egin ditugun biak, eta gero, asteburua izaten da pixkete zera konzentratuago. Saiatzen gara ez bakarrik literaturari ematen tokia, zinemare sartzen dugu, gero egiten ditugu pixkat, itzuli bat ematen dugu ere bai baztango herriren batean, ohartu ginen baztanen antolatu aste bat, eta zergatik ez, buelta eskaren bat, eta bide nabarkoan ere bertze herriek ezautu, musika ekarri dugu,
bertzurtetan bersoak ere bai, bueno, pixkat denetarik. Beti novela beltzaren aitzakiekin, baina horraz ate zabalarekin. Bihar susmagarrien gaua egingo duzu, Erratzun, Bai. zer da susmagarrien gaua? Bueno, bai da, larun batean mai ingurua eta gero bazkaria egiten dugu, eta bazkaria eta gero ja da, bueno, pixkat uzten ditugu gauza serioak, eta liburu aurkezpenak eta gero, bueno, pixkat poteo bat joku batekin. Nahi bozu Erratzuko ostatuetan barna ibiltzen gara, eta orden antolatzen dugu joku bat, bueno, batzutan Cluedo gisako zerbait, eta orden taldeak egiten ditugu, eta helburu bat ematen dugu, eta orden, bueno, bilatu behar dute hiltzailean orden, edo nork hilduen, edo zertaz hilduen, edo joku desberdinak. Aurtengoa ezin dizuet kontatu, helduen urtean kontatuko dizuet, baina, bueno, holaxe, holako ostatuen ibiltzeko aitzaki bat eta elkar zautzeko. Taldeak egiten dugu eta taldeak beti, jende desberdina eta horrek laguntzen du ere pixkat saria errexago egiten. Eta animatzen da, jendea, jola jokuetara implikatzen da? Bai, unetako bire, iazko izan zen froga bat erraz adierazgarri, jokoa edo zen taldeak egin ziren, beren artean batzuk zautzen zuten, biztan da, baina bertzatzuk ez, eta orden jokoa zen sketch bat prestatzea. Eta prestatu zuten, eta nirten hau suizidioa da, ez da inor animatuko, eta ez jendeak egin zituen sketchak, eta gainera gantziren hola inkrescendo, eta gero eta irrengarriagoak, eta bai, jende animatzen da. Bai, egia da, denak elkarrekin gaude, eta azkenean, kasi familian bezala zaude, kasi gabe, bai. Eta igandean Ruper Ordorika izanen duzu, Kanta beltzak izeneko emanaldiarekin. Zer lotura du Ruperrek? Hilbeltza? Bueno, bere antiojoak, beltzak dire. Ez bertzik gabe, hoxe lehen erranduan, pitate novela beltzaren aitzakeekin edekitzen dugu atea eta saiatzen gara ekitaldi desberdinak antolatzen. Eta orden proposatu genion Ruperri, ia bere kantagintzatik kontu beltzak zituen kantaren bat edo zerbait animatuko tezen. Baietz errantzuen, hoxe uste dut tituloa gaina xurita beltzean uste dut erraten duela. Orden, bere rupertoriotik hartuko ditu batzu, baina pensatzu kanta zarren bat igual sartuko duela. Ez dakik guongi zeinen duen, baina guk enbidua bota genuen eta berak baietza errantzuen, eta ikusiko du zer kantatzen duen. Zeona, eta badira urte batzuk Hilbeltza beka antolatzen duzuela ere? Nola da hori? Beka hori zertan da? Bai, beka hori antolatu dugu Txalaparta Baztangu dala eta gure artean, eta orai berriki egin dugu 7. deialdia. Eta orden ja 8 liburu ditugu, ja publikatuak, 5. enekorena da. Eta orden egiten duguna da, tartekatu ez genekien sormen lana egin edo itzulpena, eta azkenean erabaki genuen tartekatzea. Urte batez sormen lana eta bertzi urte batez itzulpena. Eta orden orai enekorena da 5. gero itzultzen nahi da baina tirastortza Fred Vargasen Debut le Mort, eta orai 7. deialdia da. Eta, gure helburua da novela beltzak, berdin sormenak eta berdin itzulpenak izatea euskeraz irakurtzeko aukera. 9 urteren ostean indartsu dago? Hilbeltza? Bai. Gaina ikusten da, aste honiken akitzeko eta ja baditugu ideak edo ja apuntatzen egara, ondoko urte batean hau ekarriko dugu. Eldon urtean 10. urte horrena izan dugu eta biztan da eginen dugu. Eta, ez dakizen bat iraunen dugun. Beti erten dugu, edozen gauza antolatzea badu plazerretik eta badu pisutik ere. Orden, oreka dagoen bitartean segituko dugu. Momenturen batean pisutsuago baldin bada plazerra baino, orden utziko dugu, baina momentu segituko dugu. Dramai gabe utziko dugu eta sortuko da bertze zerbait. Ea zer dion gure Sherlock Holmes gazteiztarrak, Asier Maia, arratsaldeon, zuere literaturzalea zara, idazlea ere bai. Gustatzen zaizu novela beltza? Bueno, denetaik irakurtzen novela beltza ere bai, ez? Baina batez ere ne ustez oso aproposa da gu irakaslea naiz eta irakaslea izanik oso kezkatuta gaude guztiok gazteen irakurzaletasunaren ingurun, ez? Eta komikikin batera nik uste novela beltzak engantxatu egin ditzakela, ez? Novelari irakurtzaletasunari lotzeko bide bat novela beltza dela, ez? Berez guk ere eskolan irakurtze ditugun liburuen artean beti saiatzen gara hautatzen halakon bat, ez? Misterion bat edo novela beltzaren inguruan dagoen zerbait, ez? Orduan, iruditzen zait oso bide interesgarria irakurtzaletasunari lotzeko. Nola ez, geho ja, bakoitzak dauzka bere gustuak eta bere historiak, eta orduan, nerea ez da bereziki ez dut bilatzen novela beltza, baina irakurtzen ditut. Osea, klasikoetik nire esperientzia da, ez? Klasikoak irakurtzen hasi nintzen,
Agatha Christie eta Conan Doyle eta Sherlock Holmesen aipatu zezuna, Xabi. Eta gero, bestelako klasiko batzuk, Raymond Carver edo Philip Roth, Amerikarrak, eta Euskaldunak ere jogoratzen dut Elizondoko eskutitzak alagotzen garaten lehenengo, ez da lehenengo azan, baina han irakurri nuen aspaldi. Bain gogoratu ez egiten dut ez, baina engantzatu egiten zaitu. Ez da, hori da oso importantea netzako, ez? Engantzatu, lotu zerbaiti eta hortik antiro eginez, hor sortzen da irakurtzoretasunari. Lotzen zaio. Apunte bat, nire liburua urren urteako da zuri beltzaren koloreak. Apuntatu, Paspare. Ara? Ez, broma. Oso Ez bada egin. Nobela beltza, ez da? Bai. Gero arte Asier, berala izango gara berriz ere zurekin, eta orain elurre beste lagun bai jarriko izu ondoan. Hobe. Bekari buruz hitz egin dugu, eta zuzen ere badu zer ikusia bekarekin. Euskal Herrian literatura beltza sustatzeko 5. Hilbeltza bekaren irabazlea da, Eneko salgai dago suak erreko ez balu eleberria. Astelenean aurkeztu zuen Hilbeltza astearen barruan gurekin da Eneko Barberena. Arratsalde on, Eneko, ongi etorri. Suak erreko ez balu izena du, Hilbeltza bekarekin idatzi duzun liburuak, hitz gutxitan laburpentxo bat egingo diguzu? Bai, begira gertatzen da sute bat, mendian, Aezkoan, eta 3 mendizale hiltzen dira, eta konpainia izeneko aseguretxe batek bialtzen du perito bat, Ainoa, ikertzera, ea sute horren jatorria, ea izan den intentzionatua, istripua, eta jakina novela hauetan pasatzen den bezala, jungo da kontuak atramilatzen, jungo dira susmagarriak ugaritzen, eta Ainoa aleginduko da esfortzu eta kuraia handiz, egia jakiten. Kasu honetan zuk Aezkoa aukeratu duzu kokaleku, Nafarroako beste ipar bat. Zergatik Aezkoa? Behar nuen eremu bat, landa eremu bat kokatzeko trama, eta hangoa dut familia aitaren partetik, eta behar nuen leku bat ezaguna, eta nolabait albidetuko zidana nahi nituen pertsonai profilak ezartzeko, ez? Eta gero baita hango mendiak eta hango herriak apurat ezagututa, niretzako zen aukera errazena. Herriala ere zuk asmatu duzu? Bai, asmatu dut herri bat, Nabala, existitzen da toponimoa, existitzen da lekua, baina nahi nuen nolabait badazpada jendeak ez hartzeko inorkek kontu txarrean, etxeak eta pertsonak fikziozkoa zirela agertzea eta horregatik Nabala sortu nuen. Eta zergatik mendiko zuteekiko interes hori? Bai, badelako gai bat polemikoa eta aitaren familian ziren 4 osabartzain zituen, eta betidanik egonda gaiaren eztabaida, ez? Azken finean, izan da metodo tradizionala, paisaia mantentzeko eta mendiko larrea mantentzeko, baina beran, aixialdia gozatzeko hiritarrok dugun ikuspuntua beste bada, ez? Eta bada baitaren metodo bat arrisku txua, bere arazoak ekarri aldituena, eta netzako interesantea zen trama horren barruan sartzea, tentsio elementu hori. Bai, gainera, kasualitatez, 2021 batean beka lortu eta Larrungo sutea izan zen. Hori da. Eta netzako oso interesgarri izan zen ikustea jendeak nola reakzionatzen zuen, ez? Zentzu ziren aldeko, aldekorik ez dakite egon zen, baina baziren nolabait ulerkorragoak ziren pertsonak, asko hartzainak edo eta laborariak, eta kontrara bazen hori basakeria zela pentsatzen zuen jendea, ez? Asko hirimundutik. Eta netzako izan zen interesgarria eta balio zen zidan apunteak hartzeko eta ikasteko. Zuk noiztik zenuen historio hau buruan? Zerbait egin nahi nuela kontu honekin aspalditik, baina gero irten zenean bekaren deialdia nuen arrori, hasi nintzen, bota nintzen piztinara, orain badakit une hartan uste nuena baino desiente gutxiago zegoela, eta kostatu zait, baina egia esan pozik eta gustora nago. Beka lortu eta zenbat denborara argitaratu behar da liburua? 2 urte. 2 urte dira? 2 urte. Bueno, denbora pixkatxo bat ematen du,
emango balidate laurak hartuko nituzke, ze beti duzu zerbait aldatu, kendu, gehitu nahia, baina ez bi urte badako puru majoa eta nik uste dut epea proposa dela. Zute bat aipatu duzu, peritu bat ere bai, pertsonaiak eraiki beharko dira noski, horretarako dokumentazioa garrantzitsua izango da, ezta? Pixkanak eraikitzeko. Bai, egin dituna zen hainbat elkarrizketan nik ere apur bat blaitzeko, ez? Lehenengo ez zen peritu bat, benetako peritu bat, eta hark eman zizkidan pistak, eta egiari zor, nire protagonista etzen oso peritu fina izango, ze baditu ezaugarri batzuk, agian perituak izan behar dira bestera batekoak. Baina niri pertsonearik etzeko balio zidan. Gero, baita egon nintzen suhiltzaiekin, egon nintzen ikusten suhiltzaien parkea, abokatu batekin, eta gero etxean, inguruan hartzainak edukita ere, hori izan dut agian errazen, eta egiten izkien galderak, ez? Protagonista emakumea da, esan dugu Ainhoa Sanz, argi zenuen emakumea izan behar zuela? Jo, bai, ez dakiz zergatik, baina beti ikusi dut Ainhoa, nahiz eta hainbat Ainhoa egon diren. Ainhoa junda eraldatzen, prozesuan zehar, baina argi nuen hori, eta nik uste dela novelan zirriborrosoan zehar eutsi dudan gauzetako bat. Eta liburu idazterako prozesu horretan lana beti izan da polita, ala momentu gogorrak ere izaten dira bidean? Orain esango nizuke marabillosoa dela, baina duela urte eta erdi esango nizuke agian gogorra dela. Ez, izan da polita, junaiz bidean ikasten, junaiz horri mordo bat idazten, aldatzen, ezabatzen, eta prozesu izan da gogorra, baina polita ere. Amaiera topatzea erraza da? Ze azken finean korapiloak askatu egin behar dira, nola bai? Jo, esango dizut, horrek salbatu nahuela. Banekila nola amaituko zen. Zuk bazenekien nor zen? Ni banekien nor zen edo nortzuk ziren, ez dut spoilerrik egingo, baina horrek apurua salbatu nahu, ez? Ordan horrek eman dit aukera, zen ikusten duzuna bezala mendi tontor bat eta esaten duzu nik horra joan nahi dut. Bueno, agian bidean erratzen zara edo egin behar duzu atzera, baina argi ikusten nuen tontorra eta nik uste dut hori izan dela 2 urte hauetan eduki dudan faroa. Urtarrilaren 5ean argitaratu berri da. Mentxe dugu. Mentxe. Zure novela berria, ze harrera? Jaso duzu, zer esan dizute ingurukoek? Inguruko esan didate erraz irakurri dutela, lortu dudala tentsioa mantentzea amaiera arte, ez dutela jakin nor edo eta nortzuk ziren benetan horre atzean zeudenak, eta nik uste jendea pozik eta ni ere gustora. Astelenean aurkeztu zinuen, Baztanen, Euskal Novela Beltzaren astean, zer moduz? Zer sumatu zenuenan? Urduri zeuden agian? Urduri nengoen, pixka bat izututa, ez dut nahi hauek zela hartuko naute, elurrake barra egiten du. Oso ondo, benetan oso etxeko, eskartu nituen pila bat beraien ekarpenak, beraien harrera, eta oso pozik ez, eta ni bintzat ikasi nuen, ze inkluso egin zizkiaten hainbat eta proposamen, eta zenuen, egia da, agian horrela egin ezkero, liburak hobeto gongo litzateke edo agian bestera hartara, baina ez orokorren jende oso abegikorra da eta oso plaza polita. Elurre, zuk irakurtzeko denborarik izan duzu? Bai. Eta? Ni gustora lehitut, aski polite bai, ederra da. Bai, eta personajea goza bada, aski personaje berezi da, eta gatentza liburuan barna ezagutzen, eta gero leku ere bai, aezkoan da, eta gogo ematen du, egin dugu erdi plan bat aezkora gateko eta Tokioek bisitatzeko, bai, primaveran egin dugu. Bai, liburu ederra da, lehitzeko, eta berak dion bezala, nahasten da unitz, batuzu susmagarria unitz, eta gero, alako batean ja argitzen da, sutearena ere ongi da. Ematen du, gure irakurle talde hortan hoxe, haitzen gara liburuari buruz, baina gero horra gertzen diren gai horiei buruz ere bai. Landaremoa da gure ere bai, eta sutearena ere ezagutzen dugu, zoritxarrez. Eta, interesantea da, bai. Nolakoa da Ainhoa, Elurre, zergatik gustatu zaizu? Gustatu zait, ez delako azteko detektibe bat egoten da, eta detektibe dozein izaten alda, biztan da, batzutan izaten alda hildakoaren lagun bat, edo, baina kasuntan perito bat, horrek ja niri harritu ninduen, eta bada gauza berri bat, eta horrekin ja personajeak ja hartzen du, pisu bat nahi bauzu. Eta gero, bere fisikoa ere, pixkete lodia da, pixket bordez nukerrenen, baina gauzak argi erten ditu, eta pixkanaka gaten zara zautzen nolakoa den, eta baditu esaldi batzuk arras
Bai, emakumezko batek erraten zituen esaldi batzuk edo ez du, bai, ez da mozten edo nahi bauzu, ez du filtrorik batzutan, eta ederra da, irakurtzazu. Ez zueneko hilbeltza, genero beltza lantzen duzuen ontzat, babesleku eder bada? Bai, niretzat izan da aukera bat generoan sartzeko, ez? Ordu arte nintzen irakurlea, eta askotan kontatu dut, baina amak bazituen Agatha Christieren novela guztiak, eta beste eman novela, misterio, beltz, genero horietakoak, urte batzutan egon naiz nolabait aldenduta, eta honi esker aukera izan dut bai idazteko, eta gero esan barra dago beka irabaztearekin batera hilbeltzakoek oparitu zidatela euskerazko novela beltz kutxa bat. Gian 30 liburutik gora ziren. Ze polita. Irakurri ditut asko eta egia esan erabili ditut ere liburuan zehar eta izen da oso pari polita. Oso ongi. Begira. Bueno, honi esker ere datorren urtean edo urrengo bekarako epailea zara. Hori zer moz dara markizu? Esan binen horri esker edo horregatik. Arduraz, lehenengo aldi izango da horrelako zeregin bat tokatuko zeidana, eta alde batetik espero dut lan edo lagin ederrak aurkeztea, eta gero bestetik hori izango da arazo bat agian, ze, nola erabaki, baina, jende oso jatorra dago, badago baita jende jantzia, eta nik uste dut guztien artean hautatuko dugula proposena. Ezagutu ezagun argitaratu berri den beste novela beltz bat, hilbeltzekoek eta Amaiurko Gaztelu elkartekoek enkargu bat egin zioten berari novela beltz bat idaztea. Alaxe idatzi du Amaiur bat urtero, hori aurkeztera dator. Gurekin da, Jon Alonso. Arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon. Kaixo, Jon. Arratsaldeon. Hemen txaukagu eskuetan, zure Amaiur bat urtero, novela benetan interesgarria. Novela hau hilbeltzatik etorri da, hilbeltzazita zuretzat baita ere garrantzitsua da, Jon? Bai, jakina. Gainera hasi zenetik, hala nola beti ibili naiz pixka bat, nuen neurrian laguntzen edo, eta niretzako, bai, oso beti urtero zita importantea da, bai. Urtero joaten zara? Bai, jakina. Ez behar bada gauza guztietara, baina asteburuetan seguru, eta gero aste barruko horietan ere joaten naiz. Zuk novela beltz bat baino gehiago idatzi dituzu, zerk erakartzen zaitu genero honetatik? Nik uste niri iruditzen zait beti ematen dula aukera, ez dakit, hartzen baldin baduzu gai jakin bat, gai horretan, normalean gai gizartearekin zerikusia duen gaia, edo, esan dezagun gizartearekin zerikusia duena, eta beti ematen du aukera gai horietako batean sakontzeko, eta lehen zuen kolaboratzaileak esan duen moduan, gai horri nolabaiteko, ez dakit, modu interesgarri batean gai horri buruz hitz egiteko, edo eta irakurtzeko gogoa piztutzeko moduan edo lako zeo zer, ez? Eta zer behar du novela beltz batek arrakasta izateko, ona izateko? Zein da sekretua? Nik jakingo banu. Nik uste dut horre importantea izaten dela, batez ere, tentsioa pizka bat, tentsioa mantentzea eta korapilloa edo zein dela ere, askatzen den bitartean, irakurleak arretarekin segitzea, ez? Hori izaten da behar bada importantena, behar bada zaienare bai. Jon, nola sortu zen? Amaiur bat urtero argitaratu duzun azken novela beltza? Hau enkargu bat izan da. Hain zuzen, badakizue aurten izan direla, aurten, 1000 pasan urtean izan zirela 500 urte Amaiurko Gazteluaren setioa eta gaztelarrek hartzia eta gertatu zenetik. Eta hori dela eta bai Amaiurko Gaztelu elkarteak eta baita Arantzadi Fundazioak hainbeste gauza dituzte, hainbeste proiektu bultzatu dituzte, esate batera Asisko Urmenetaren komiki bat, Asier Larretxearen poesia liburu bat, beste ipuin liburu bat, beste akuarela liburu bat, hainbat liburu eta gero beste ekitaldi batzuk, eta gauza asko egin dute. Orduan horren barruan, hilbeltzakoak ere tartean zirela, hitz egin zuten euren artean eta erabaki zuten novela beltz bat ere egitea. Orduan,
niri esan ziaten, mesede hori egin ziaten, azken finean, da niri esatekoa, eta orduan hortik etorri da. Eta zer kontatu dezakezu? Liburuaz? Bai. Baldintza bat jarri zidaten, enkargoa egitearekin batera, bi, baina, bat, Amaiurri izena agertzea tituluan, bi arreza zen. Bestia zen, gaur egun gertatzea historia. Osea, ez izatea, ondala 500 urte gertatzen zen krimen bat edo zerbait, baizik eta gaur egun gertatzen den zerbait. Eta orduan, niri okurritu zitzaidan, hor gaur egun gertaera horri buruz egiten ari diren pelikula bat errodatzen ari direla, eta han gertatzen dela erioz bat, ez dakiguna oso ongi hasieran zer nolakoa izan da, hilketa izan da, ez den izan da. Eta orduan hori da kontatzen dena gutxi gora bera, eta hori kontatzen dute 7 personai diferentek. Pelikula hortan parte hartzen ari diren 7 personaiak, ez? Bakoitza bere ikuspuntutik eta bar. Eta orduan, hori alde batetik, eta horrekin batera ere, pixka bat, gertaera historikoari buruzko gauzak ere aipatzen dira eta bar, ez? Erakargarria bada, Amaiurko gazteluan, pelikula bat gerra bat zen, hor eriotza bat, hilketa bat. Beti dago hilketa bat, ez da, Jon? Ez beti, ez derrigor, hortaz aritu gara lehen. Gehienetan bai, gehienetan novela beltza deitzen den horren barruan. Bide batez esan da, novela beltza esaten dugu, zaku handi bat da novela beltza eta hor barruan gauza asko sartzen da, ez? Da oso diferenteak batzutan, ez? Baina, normalen bai hor elementuetako bat hilketa izaten da, baina ez da derrigor ez da gertatu behar. Badira klasikoak direnak eta hilketarik eta gertatzen ez direnak eta bar. Bai gertaera misteriotsu bat bintzat, edo izan daiteke hilketa izan gabe lapurreta bat, edo iruzur bat, edo Novela beltza da, baina historikoa ere bai, nola bait? Amaiurren gertatu zena kontatzeko balio du, edo Amaiur gerturatzeko balio du? Kontatzeko baino gerturatzeko. Hain zuzen horre egon diren proiektuien batzuen, proiektuien barruan, da egon da proiektu bat edo beste, askoz gehiago kontatu duena gertaera historikoa. Hori ere ongi dago, batzutan, guretzat, ezen naparrontzat, eta edade bateko naparrontzat igual, ezaguna da gertaera, baina behar bada, ez da ze gertatu zen, da zergatik eta barba, igual ez da horren zabaldua, beste herrialdetako jenden artean, edo gazteagoak direnen artean, eta bar, ez? Orduan, nire kasuan ez da kontatzen zehatz gertaera historiko hori, baina bai kontatzen da hor pelikula hori egiten ari diren personaia bakoitzak zer pentsatzen duen edo zer nola ikusten, ze ikuspegi duen orduko gertaera horri buruz. Orduko gertaera horri buruz ere iritzi guztiak ez datoz bat, ez gaur egun ere, ez? Orduan alde hortatik balio du bizka bat. Beraz, gaztelu hartan gotortuta egon ziren 200 nafar haien motivazioen ingurun maria horretan ere ibilizara? Bai, eta baino azken finean konturatzeko guretzat gaur egun nik uste dut 500 urte geroago motivazioak benetan zein izango ziren jakitea oso zaila da. Esan nahi dut, guk ikusten dugu, edo gutako batzuk ikusten dugu heroismo kasu bat bezala, edo erabateko sakrifiziorik gorena egin zuten beren orduko erregearen alde, sakrifiziorik handiena prest egon ziren heroi batzuk, edo halako zerbait, ez? Fideltasuna, leialtasuna. Kontzeptu horiek 500 urte geroago segurutik ez dira berdinak. Orduan, zaila da, motivazioak ikustea zaila da. Edozein kasutan egia dena da, hor dagoela gertaera hori, eta hori hala izan zen, eta orduan hortik ere ondorio estatzen alda oso erraz, benetan ondala 500 urte gertatu zena, izan zela konkista militar bat, eta hitz horiekin, eta ondela gutxi arte kasik ukatu egin dutena, ez? Hori, gertaera honek oso argi uzten du hori, ez, esate batera. Arantzadikoekin, arkeologoekin, Juantxorekin eta barri izan zara harremanetan, liburua idazteko? Juantxorekin, batez ere, gero zuzenian arkeologokin ez, baina, bango museoa eta bar, aurretik ere zautzen nuen, eta
eta horretik ere tokiare zautzen nuen, da, orduan orain museoan, badira ikusteko moduan, bai espata, bai, espataren kopia bat edo, eta baita gero beste gauza batzuk, kainoibolak direla, edo erabiltzen zituzten trepetak defenditzeko edo erasorako, eta bar da, esan nahi dut, zuzenean ez, baina zeharka, hango arkeologoek hori guztia atera dute, ez? Jon, 2015ko edizio hartan, novela beltzaren bilakaera ideologikoaren gainean solasean aritu zineten. Zer aldatu da lehengo detektibetatik gaurko detektibetara, lehengo novela beltzetik gaurko novela beltzera? Hori gai interesgarria da, baina aldi berean, ez dakit, korapilotsua esan dezagun eta hitzetan esateko, baina novela beltz moduan ezagutzen dana historikoa 1930 urte inguruan Ameriketan sortu zen atori guztia, hor beti gehienetan bintzat personaia nagusia izaten zen detektibea. Eta detektibea zen beti pizkat bazterretik gauzak ikertzen zituena eta ze gertatzen zen ikusten zuena, eta egia abiatzen zuena, eta hori beti kontrajarria egoten zen poliziarekin. Polizia normalean, novela horietan beti salako ustela interes batzuk defenditzen zituena egiaren gainetik eta bar, eta bar. Detektibea inkomodoa zen. Detektibea inkomodoa zen, da detektibea beti bilatzen zuen egia gehienetan boterearen aurka, ez? Hori hola izan zen hasieran, da hori hola izan da baita ere 1970 urtetik aurrera egin izan diren hainbeste novelatan, baina halako batean, ez dut esango noiz, ez dakit halako ere zehatz, baina esan nahi dut, esango nuke 20. mendearen amaieran, hor aldaketa bat izan da, orduan, detektibe hori gero eta gutxiago agertzen da, edo detektibe horren tipoko personaia, eta gero eta gehiago agertzen dira poliziak. Eta orduan, biztan da badago paradigma aldaketa bat edo, ez? Beraz, hor bilakaera ideologiko bat dago. Elurre, ez dakit dena irakurtzeko aukerarik izan duzun, bestea bai, Amaiur bat urtero irakurtzen, baita ere irakurri duzu? Bai. Eta zuk zer kontatuko diguzu, Amaiur bat urtero liburuari buruz? Kontatzen aldena, ez dakit gehiena kontatu du berak, baina niri kurioso intzaidana, berak kontatu du personaje bakotxak iten duela, baina kapitulo bakotxa personaje bada, eta personaje bakotxak badu bere ahotsa, badu bere interpretazioa, eta ondoan, normalki hartzen duzulai novela bat, ez dakizu ongi idazleak zer den pentsatzen duena, baina ikusten duzu beti ahots beretsuekin edo zoazela. Eta hemen ematen du 7 novela txiki daudela, eta personaje bakotxak bere iritzia ematen du, ondokoak igual kontrako erranen du, orden arras bizia egiten du novela, bai. Eta interesantea bai. Interesgarria. Asier Maia, zure ustez, zer behar du novela beltz batek, ona izateko? Hombre, ez da galdea txarra, hor, ausardian eria, hor, hiru adituen aurrean, esatea. Nik esangoet nahi gustatzen zaidana, ez? Eta nahi gustatzen zaidana da, batetik, argi dago, ez? Misterion bat egon behar du, hilketakin hilketa gabe, baina misterion bat. Zerbait arraro gertatuena edo berezia eta edo ezoikoa. Pertsonai asko, nik uste novela beltzak bereziki baldin da pertsonai asko, ez? Azkenean nahasteko trama guztiak eta pertsonai asko behar dira, eta leporatzeko bat edo besteai, edo susmagarriak bilatu beharrean ibili behartzea, eta horretako behar da. Ne ustez oso importantea da, niri gustatzen zaizkienen artean, gertuko pertsonaiak izatea, da, identifikatu ahal izatea novelan dauden pertsonai horiekin, ze azken batean egunerokotasunean oinarritzen dira, eta egunerokotasun horretan du zeu sartzen zea novelan barruan, eta azkenik ne ustez atzetik ere beste gairen bat egon beharko luke, ez? Enekok esan duen moduan, ez, zutearen kontu hori, beste gai bat jorratzen da paralelo, estrama nagusiaren paraleloan, ez? Nik uste hori da, nahi gustatzen zaidana, gero bakoitzak gustuak asko dira, ez? Eta bai gustatu zei gauza bat, ez? Nik ere novela beltz bat daukat buruan, ez da urren urteako edo urren urtetako izango, baina gauza bat bagak garbi, ez? Eta da hasiera eta amaiera, orduan horrek uste lagunduko didala. Oso buruan daukat, hasiera egina dago,
eta amaiera ikusiko dugu nola bukatukoen, noiz bait bukatzen baldin ba. Ba, mila esker, Asier oso ongi, Asier eta amaiera baldin baituzu asko duzu, orain korapiloa falta da. Bai. Orain korapiloa falta da. Mila esker, Gula onduko dizugu. Asteburu horona izan. Zaindu, berdin. Zuek iruek baduzu une honetan mesanotxean demagun novela beltzen bat, edo buruan hola bat aholkatu nahiko zenuketena? Nik orantxe ez, mesanotxean ez, baina aholkatzeko zaila da. Nik lehen neko kaipatu duen kutxoi eman genion igelaren kolekzioa, Uztagorria, eta hor, nik uste dut, lehitu nuen lehenbizikoa izan zela Imabelen Amodioz, eta haunitz impactatu ninduen Imabelek, maite mindu nintzen personajearekin, eta irakurri nuen horrekin, titau lehitu nuen. Horai lehitzen badut, igual desberdin lehituko dute, aspaldion izan zen. Orduen, igual kolekzio osoa aholkatuko nuke, baina hor Imabelen Amodioz bada liburu bat, eta egia da, kolekzio hortako, lehen aipatu duguna zaldiak akatzen dituzte ba, eto pitu eginen dut zuen hilobietan hor badire kolekzio hortan liburu haunitz aholkatzeko modukoak, bai, klasikoiek. Eneko, labur-labur beste titulu bat, gomendatzeko? Bai, nik azkena irakurri dudana izan da Euskalia, Mikel Alvarezena, eta oso posinago, ze bihar ikusiko dut Hilbeltzan idazlea, eta gero baita aurkezpena, eta espero dute dukitza aukera egiteko galderak eta gozatzeko. Bai, etorri zen, eta oso interesgarria zirudien, oso interesgarria. Amaitzeko, izenbururen bat? Nik enekorena ere irakurri dut, eta hori ere gomendatuko nuke noski, baina ez da dira gelditu gauza hau, nolabait lagunen arteko peloteo badu bezala, ez da dira geldituko, esango nuke, ondala gutxi deskubritu duan idazle Amerikar bat, dagoneko ja hilda dagona, eta idatzi zuena batez ere 1980 urte horietan, novela beltza, novela espioi, novela politikoa, horrelako oso interesgarria eta oso polita edo jakingarri, divertidua eta iruditzen zaidana, eta izena du Ross Thomas. Ez da oso ezaguna, baina. Apuntatuta. Ba, eskarrik asko benetan hirukote gozatu asteburuarekin, gozatu Hilbeltzarekin, novela beltzarekin, eta argitu daitezela zuen misterio guztiak bastanen. Besarkada bat, asteburua izan. Eta beste misterio bat argitu dugu, bihar izango dela Azpeitin, bertso eguna, eta guk kontzan torronsoro bidali dugu. Bai, guk puntua jarri diogu, eta berak erantzuna bideo forman bidali dugu. Gontzan. Bihar aurtengo bertso eguna ospatuko da, eta horregaitik bertara, Bertsozale elkarteko egoitzara etorri gara, antolatzaileetako bategaz berbaitera. Aber saltza goztien? Eta bidea ederra izatea, duzun ustezko ziurtasuna. Eneritz, biharko eguna berez izango da, ezta? Bai, hilabeteak daramatzagu biharko bertso eguna prestatzen, gaur bezperetan dena prest dugula esan genezake, eta bai gogotsu gauda eguna heltzeko. Aurten Azpeiten izango da? Bai, azken urteetan ibiltaria da. Hasiera batean Donostian egiten zen sortzez bertsolari eguna, gero bertso eguna izatera pasazena, badaramatzagu urte batzuk bertso egun ibiltariarekin, eta Gipuzkoan tokatzen zen, eta Azpeiti leku egokia iruditzen zaigu. Hori zaminotxun, hasiera baten Donostin egiten zen, baina gerora, 2018an erabaki zen, ibiltaria egitea. Bai, ikusten genuen Bertsozale elkartearen proiektu Euskal Herri osoko txokoetara iristen zela eta bertso eguna ere proiektuaren parte izanik, hobezela, lekuz leku eta tokiko errealitatei erantzungo zien egun bat antolatzea eta nik uste apustu egokia izan zela. Gainera, aurtengoa izango da lehenengoa murrizketa barik, ezta? Bai, testu inguru berezi batean dator, 2 urteko pandemiaren ostean segurtasun neurririk gabe eta jendea festarako gogoz, eta gainera txapelketa nagusia pasatu berritan, oraindik eta festarako gogo gehiagorekin dago bertso mundua, izan bertsolari, bertsozale, antolatzaile, denak elgartuko diren egun bat izatea nahi dugu. Aurtengoa izango da, purtsuet, informalagoa. Goizean poteo txiki bat egongo bat. Bai, sortu du olako jakin mina bat, goizeko poteo horrek, egia esan ikusten dugu ez, gaur egungo saio mota badela pixkat antolatzaileek deitu, bertsolaria joan, kantatu eta etxera. Eta tabernako bertso giro hori, lehen oso ohiko zena azken urtetan pixkat galtzen joan dena nahi genuen berreskuratu, eta herriko eta tokiko bertsolariei ere aukera eman, beraz, edonork izango du kanturako aukera, zuek ere gonbidatu
gonbidatuta, ausartzen bazarete, eta deialdia Euskal Herri osoko bertsolariei etorri eta lasai kanta dezatela. Eta baskari bat ez, 5 baskari antartu dozu ez? Bai, nahi genduelako azkenean bertsozaleen artearen ere badaude gustu desberdineko bertsozaleak, eta guztiei erantzutea ezinezkoa da, baina nahi genuen saietu eredu desberdineko saioak eskaintzen, eta horrek nahita nahi ez, leku desberdinetan egotera eraman gaitu, 5 elkarte desberdinetan egingo dira bazkariak, 3 libreko saioekin, bat gaiekin eta bertso jarriekin, eta beste bat musikatua izango dena. Eta gauean bez, zer antartu dozu ez da? Noski ezin egunari bukaera eman afaririk gabe eta afalondoreneko saltsari gabe, elikagunean izango da afaria, 300 lagunentzat, dagoeneko betea dago beraz itxura ona du, eta afalondoren eguna borobiltzeko beste saiotxo bat izango da, bapateko eta bertso jarriak. Aurten Gipuzkoan eta jakinezakegu eneritz urren urtean non izango den? Bueno, lehen da bizi aurtengoa bukatuko dugu, ikasturte bukaeran ikusiko dugu, urrengo bertsoguna non tokatzen den ikasturte berriarekin batera antolatzen hasteko. Eskerrik asko eneritz. Zuei, eta gonbidatuta denak bihar Azpeitira etortzera. Hora izan minutxon bihar ikusiko gara, ezta? Bai, antxe izango gara. Eskerrik asko Gonzal eta Eneritzak esan du gonbidatuta gaudela. Gonbidatuta gaude. Orduan joan egingo gara, Joan egingo gara. Bueno, zuk abestu egin behar duzu. Nik abestu egin behar dut, Ezta? bai. Baina gonbidatuta zaude. Zuk esan lan pixka bat egin beharko duzula. Pixkatxo bat, jolastu egingo dugu. Ongi. Aupa, eskerrik asko Eneritz eta eskerrik asko Gonzal. Bihar bertso eguna Azpeitin eta gaur hemen eta orain Albina Stardust. Kaixo Albina. Kaixo, arratsaldea. Ongi etorri, Oso ongi tatuek. Bai. Ai, ongi. Gaur ekarri duzu nere hile orde gustokoena, Albina. Bai, arroxa. Gaur bagatuz pixka bat arroxa. Bai, nik bat atera egiten naiz, baina hor nago. Hor zaude. Bai, bazaude, bai. Aitu, Albina, gaur euskal kulturari buruz, euskal kultura kontserbadorea da. Haze galdera, Horazteko, Bai, ez da, potoloa. Nik esango nuke badela kontserbadorea. Baina batzutan badirudi kontserbadorea zerbait negatiboa dela. Eta nire ustez ez du zergatik negatibo izan behar. Eta zer da orduan kontserbadorea, Albina? Kontserbadorea da denboran zehar zerbait iraun duena, ez? Orduan, positiboa izan daiteke, batzuk aldatu daitezke eta eguneratu daitezke, edo negatiboak izan daitezke eta kendu behar ditugu. Baina nik esango nuke euskal kultura kontserbadorea den arren gauza asko oso aurrerakoiak ditu. Eta estilo berriak lantzen ditugu, gai berriak lantzen ditugu, ez dakit aurrerakoiena den, baina baditu gauza horiek. Eta beste estatuekin konparatu gaitezke, Albina? Konparatu gaitezke, baina azkenean ez dakit, nire ez dugu konparatu behar. Gu gure kultura landu behar dugu, gure identitatea landu behar dugu, eta ikasi behar dugu zer aldatu behar dugun, edo zer gehitu behar dugun, edo nola aldatu dezakegun, kultura orokorrean, bai. Zu kalera atera zara, bai. Atera horretik zer erantzun espero zenituen? Bueno, zein izan da galdera zehazki, hori izan da? Bai, gaitu digu jenderia, uste duen euskal kultura kontserbadorea ala aurrerakoia den. Eta zer espero zenuen zuk? Ba, nik uste duen jendak esango zuela kontserbadorea zela, baino denetarik izan dugu. Aha, bueno. Ikusiko dugu? Ba, inoski. Venga, ba, ikusiko dugu kaleko jendeak zer uste duen euskal kulturari buruz, karillo! Badirudi azken urteetan euskal kulturak aurrera pausoak eman dituela, baina hala alda. Euskaldunok nabaritu ditugu aldaketa hauek, ikus dezagun. Zuk uste duzu euskal kultura kontserbadorea dela edo aurrerakoia dela? Aurrerakoia edo behintzat pauso ausarta batzuk ematen dituna bai. Zati batzutan aurrerakoiagoa, beste batzutan guainik nahiko kontserbadorea. Nik nuke konservadoretzat joko, ez musika, ez idazle arloan, ez antzerki gintzan. Momentu enten nahiko aurrerakoia, bai alako bun bat egon da badira urte batzuk, ez? Onda 20 urte, 15 urte edo txango nuke baietz. Nik uste dut konservadorea dela, guain galte bai. Konservadoren eretzako dauka kutsu pejoratibo kutre mozo bat, euskal kulturan nik bentsat ez detena hor lotzen. Eta non ikusi dezakegu adibidez? Bai, idazten diran gauzetan, antzerkiak. Berdintasunan ikuspegituik, plaza batzuk ja gerozta emakume gehiokin ikusi ditzakegu, baina beste batzutan guainik edo bertsolaritzan, adibidez, goin dela gutxi finala izan dela, eta, nintzat pixkanaka zentzu batzutan leku hartzen. Gero beste realidade batzuk, guainik igual ez ikusten hainbeste plaza. Beraz, bertsolaritzan ikusi dituzu aurrera pausoak?
Bai, zentzu batzutan bai. Ze zentzutan? Hoi, adibidez emakume eta gizonon arteko, emakume eta gizonola kontzeptu hola hartuta, gero ez da berdintasunea gehiago gerturatzen. Gero, beste asterisko pila guzti horiek, igual goendik ez ditugu ikusten. Lantzen diren gaien inguruan ikusi duzu errora pausoak? Bai, nik uste baiet. Antzematen dela hortan ere, zentzu guztitan goazela pixkanaka. Mantxo baino aurre. Bai, horri behi ikaragarri aldatu da, ikusi ditudan gauzeagatik eta holan zatika ikusi ditut saio batzuk eta beste gai batzuk erabiltzen dira eta jende gazteak beste mundu batetik dator eta beste gai batzuk jorratzen dituzte, bai. Bueno, nik uste du baietz, no? Gaurko gaiak eta bai. Adibideren bat edorkizu burura? Bueno, Maialen Lujanbioren azkeneko bertsuak eta izugarriak izan dira. Ez dakit, adibidez, ez da aurtengoa, baina aurreko txapelketa nagusin Maialen Lujanbion bakarkakoi transexualitatei erreferentzia egiten. Igual ez ikon gai horta bideratuta, baina beak nola hartu zon, adibide bat izan leiken. Eta uste duzu beraz artearekin mezuak zabaldu ditzakegula? Zalantzik ez, bai. Naiz eta gutxi konsumitu, artea eta kultura, baina bai, iruditzen zai baietz, esperantzari beti utzi bertzaio tokitxo bat. Bueno, adibide aurrerakoiak atera dira, ez da? Bertsolaritzaren kasu. Argi dago, argi eta garbi, Maialen Lujanbiok egin dituen bertso berriak, ez? Transidentitatei buruz, eta, ari gara gai batzuk, esparru konkretu batzuetan sartzen, eta, adibidez ikusi genuen kai musikan, ez? Soinu berriak edo reggaetoia ere euskaraz eta emakume batek, ari gara gutxinaka kultura aldatzen. Bai, eta gainera badirudi jendeak ongi hartzen dituela. Publikoak nahi dituela horrelako berrikuntzak. Nahi dugu, nik uste dut ari garela aldaketa ikusten eta argi dugu, gauza batzuk, gauza berriak nahi ditugula, mezu berriak nahi ditugula, identitate berriak nahi ditugula, eta oso ongi hartzen ditugu hemen Euskal Herrian. Bai, hor, Maialenen adibidea aipatu dute, hori izan zen 2017ko bertsolari txapelketa nagusian, trans gaiaren inguruan, Maialenek kokatu zuelako eta bertso bat amaitu zuelako, ez da gaia zen argia, dena ondo zijoan, argia piztu den arte. Hori da. Hor inguruan botatako bertsoak, ez da? Hori da, berak hartu zuen gaia eta eman zion, berak eman nahi zion buelta eta berak hitz egin zuen nahi zuen ari buruz. Eta nire ustez hori da artea, ez? Azkenan zure mezuak bidaltzean nahi duzun moduan, bai abestian, zineman, bertsoan, travestismoan, edonon, baina mezuak bidaltzea eta zabaltzea, ez? Bertso horiekin komikia sortu da? Bai, gaurkoan komiki bati buruz egingo dugu. Ainara, Ainara Azpiazuk egin du komiki bat deitzen dela Utzi azalari, Maialen Lujanbioren bertsoan oinarrituta. Ederra izango da hori, Super polita, ikusiko dugu. Berekin izan zara? Berekin izan eta berak kontatu dugu nola izan den komikia sortzaren prozesua. Venga, ezagutuko dugu Utzi azalari komikia. Bueno, kaixo Ainara, mila esker gurekin izateagatik, zuzara Utzi azalari komikiaren sortzailea, ezta? Bai. Etxean ezakinarentzat, Utzi azalari da Maialen Lujanbioren bertso batean oinarritutako komiki bat, ez? Hori da. Eta okerez banago, enkargu bat izan zen, ez? Nola jaso zenuen zuk enkargua? Bere euskara elkartia da, hemengo euskara elkartia, Hernanikoa, eta Jexuse Izagirrerekin ordun zuzendaria zanak, hizketan eta zeonak zian Maialenen bertso horiek, 2017ko txapelketan bota zituen, Irungo kanporaketan, eta oso trans gaiaren inguruko bertso batzu zian, eta oso borobilak iruditzen zitzizkigun hori aipatzen eta hori egin ziteken komiki bat, eta auta bestea, eta azkenian baimena eskatu zio Maialeni, Maialenek eman, eta komikia egiteko bidean jarri ginen. Itzalizazu argia eta utzi azalari ikusten. Eta nola izan da hitz horiek komiki bihurtzeko prozesua? Erabaki behar izan nun, hasteko zein izango zen emaitza, eta emaitza izango zen ez komiki luze, baino ez oso luze bat, hori, 70 bat horriko komiki bat genuen burutan, orduan, erabaki behar izan duen nundik luzatuko nuen historia. Eta bertsoek bukaera borobil xamarra ematen dietenez, bertso horietan gertatzen denaren aurreko gertaerak imaginatzea hartu nuen aitzaki edo hori zantzan nire lana edo. Nola landu duzu gai hau? Laguntzarik izan duzu edo?
Bai, hemen bada elkarte bat, loratuz lotu deitzen dena, eta bertako Brian Altismas berez izan dut hasieratik bide lagun eta kontraste lagun esan dezagun. Eta gero bukaera aldera ere erakutsi nien Josebe Iturrioz eta Itzole Aranetari beraien iritzia jakiteko eta gaia errespetuz landua izango zala ziurtatzeko. Eta gero nola izan da irudiak sortzeko prozesua? Bazenukan zuk ideia edo? Pixka bat izan da, beti egiten duten bezala, casting bat edo, sortzen ditut personaia ezberdinak, eta hor juten naiz definitzen nolakoa nahi deten izatea personaia protagonista, Eta imaginatzen dut beraz prozesu luzea izan dela, ez? Bueno, gero gidoiak ere landa handia eduki du, eta nik uste denea 3 bat urte pasiak izan du diala. Eta, bueno, liburua atera duzu, eta zein izan da jendearen feedbacka edo erantzuna? Bueno, ni pozik nago, jende askok idatzi dit, esanaz, hartu dut, asko gustatu zait, edo iritziak emanez, espero ez nuen jende askok ere. Eta Maialen Lujanbiok irakurri du? Ez dakit, pasanion, baina txapelketa orduan zegoen bete-betean eta ez dakit. Eta uste duzu garrantzitsua dela horrelako materialak euskaraz sortzea, eta gai hauek lantzea, eta baita komikiak edo liburu ilustratuak eta izatea? Inari oso garrantzitsua iruditzen zait, ertzetan dauden disiplinak nahastea ere oso interesgarria delako, eta euskeraz ere materialak behar ditugulako, komikia ere euskeraz oraindik ere ertzeko gauza bada. Zorionez pixkana ari da bere tokia hartzen, baina, ni komikigilea naiz, emakumea naiz, eta bidea ez da, urratu behar izan da. Eta, disiplinak nahaste hontan ere, iruditzen zait, bertso munduko jendea erakartzeko modu bat dela komikigintzara, eta alderantziz ere. Mila esker, Ainara, gurekin izatagatik, eta mila esker horrelako proiektu zoragarriak egiteagatik. Etxean badakizue, erosi utzi azalari dela proiektu zoragarria. Mila esker. Eskerrik asko. Zoragarria, Bai, polita. Bira, nik ez dut aukerarik izan, baina nik gustora irakurriko dut hori. Bai noski, bai noski. Eta hori ere bada pixkatxo bat esango dugu, komikia euskaraz hemen alako beti novelak izaten alako pixu bat, hori ere bada... Bada. Berritzailea? Esan du komikia horrendik ere ertzean dago, horrendik entzak kontuan hartzen, eta bada hori ere oso polita, bai. Bai, eta lehen hilbeltzekoek adibidez aipatu digute komikia genero bezala badela irakurzaletasuna sustatzeko bide batera, eta berbada gazteen gana, edo helduen gana, baina irakurzaletasuna horrekin batera gerturatzeko modu interesgarri bat. Total. Oso, ongi. Erki, pausoak ari garela ematen, ez da, Albina? Bai, ari gara, bai. Adibidez, gainera, aipatu dezaket, begira, aurten egongo gara Euskal Herriko 10 travesti Zeit Festen. Begira? Adibidez hori aurrera pausu ikaragarria da. Hori aurrera pausu ederra da? Zein ederra izango den, ez da? Super ederra. Izango den. Albina, mila esker. Mila esker zuei, karinio. Seguro nahi zan. Eskerrik asko eta gure gonbidatu ikasu egiteko momentua iritsi da Euskal Rock talde erreferente bateko bikide ditugulako gurekin Zaloa, Urain eta Aritz Lete Kokain, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Atomika da zuen disko berriaren izena, aizue bikote, diskoari play eman aurretik rockzalek zer egin beharko dute? Bunkerren batean, babes nuklearra duen lekuren batean sartu? Ez hobe kanpoan, nik uste hobe gaudela kanpoan. Bomba konpartituz hobe. Bomba konpartituz. Bai. Gero badakizue, azken aldian mundua nahiko korapilatxu dagoela, ez dakit Nazio Batuen oniritzia edo baimena eskatu duzuen Atomika izena jartzeko? Beraiek eskatu digute egiteko. Begira, ze ongi. Orduan eskakizun bat izan da. Orduan asko salduko da. Milioika. Oso ongi, Aritz eta Zaloa, mila esker bisitagatik, berehala izango gara zuekin, berehala zuekin, Atomika, Kokain. Arratsaldean berriz ere guzti hoi eta pentsatzen dugu preste egongo zaretela, baina esan dizuegu, estanda atomikoa datorrela orain 2 atomok elkarrekin talka egin, eta orduan indar nuklearra askatzen da, eta horixe da estanda atomikoa gaur hemen gertatuko dena. Eta gu biak ekarri ditugu protoia eta neutroia hementxe izango dira gurekin, eta hortik sortuko da estanda. Biba Zaloa Urain eta biba Aritz Lete, biba Kokain! Aixo, arratsaldeon, bikote! Hauze da gure babes nuklearreko gunea. Bai, hemen goxo-goxo gongo gara, zuela sai. Aritz eta Zaloa, lehenik eta mila esker etortzearren. Zuei. Eskerrik asko. Gaur egun rock disko bat ateratzeko, indar nuklearra atera behar da barrutik?
Nik uste indar nuklearra behar dela edo zer gauza egiteko gaur egun. Bai, Bai, azkenean ez da bat ere erreza, gauza pila bat behar dituzu, pentsatu, denbora pila bat, ordu pila bat, edo zer gauza sortzeko, ez da oso erreza, ez? Lehenengo barneko gauza behar dituzulako, eta gero egoerak eta inguruak ere larregi ez duelako laguntzen zentzu horretan. Aritz, zer joan behar dugu kontzertuetara, eskafandra modukoren bat jantzita edo nola? Zuen erropa gutxiena ekarri Biluztera. zerrituko gara. Bai, ez da, pero egongo gara, ez da? Biluztera. Hori da. ere bai. Bai. Ez da plantxarra. Ez, energia beti da ona, ez da? Energia positiboa bali da. Ondo atorkigu. Bai, horixe. Ondo atorkigu. Eta badakizuen hor daukan energia asko, orain sartuko den gure lagunak. Energia ikaragarri dauka, eta hori somatzen zaio. Biba, Izaskun Moia, no? Arratsaldeon. Korrika iritsi naiz. Arratsaldeon. Izaskun, zein da zure rock talde gustokoena? Edo rocka gustatzen zaizu? Bai. Zein bestela. Zertzako dugu ba. Rock zalea zara, Izaskun? Bai. Bueno, estilo guztiak entzuten ditut, badakizuen ni beti musika entzuten edo abesten ere reakzioan askotan abesten egoten garela. Eta, bai, Cocaine, ez dakit Queen ere bai, gustatzen. Bai. Rock talde, bueno, ez dakit rock. Bai, rock izan daiteke, bai. Bueno. Bai, zuena? Bueno, gure ere Cocaine, ez da? Izan daiteke. Eta Atomika izan daiteke. Atomika zuen azken lana. Energiaz betetako lan bada? Energiaz dator? Bai, guretako bai, behintzat. Gainera da prozesu luze bat, ez da egun batetik bestera sortzen duzun zeba zer. Orduan, nik uste dut bidean konturatu garala, benetan indarra geneukala, egiteko gogoa, eta hor bazegoala zeo zer oso potentia botatzeko beharra benkauna, Bueno, niri gustatzen zait gauzak ateratzea, irekitzea pixka, eta gainera... Baina gero sartu egin, berda, Bai, baina hontan sorpresatxo bat ere badago. Orduan, mira, hasiko gara ateratzen, horre jendeak ikus dezan, hemen egongo da noski biniloa, pentsatzen dugu. Begira, ze polita, begira. Alde gorria, esango dugu, eta alde urdina, ze polita. Oso polita. Oso morea. Oso polita. Morea. Baina gero, borde egingo dut babesteko, baina gero, bada barruan beste gauza bat, eta da, denoi ongi etortzen zaigun zerbait, diskoa. Bi formatua batean. Bi formatu ditugu. Horrengo da nire badago kasita ateratzea, ez dakit horrengo diskorako edo, proposamen bezala. Gure kasuan momentuz ez. Nahikoa lan eman digu horrek, ez dugu beste formaturi behar. Aizu, eta irudia benetan indartsua da, Bai. Egia esan oso pozik gaude diseinuarekin, Ritxi Ostarizekin dakoa da, eta, bueno, bidali dizigun momentutik, ea maite mindu ginen ja diseinuarekin, eta kontzeptu osoarekin. Hau da kanpotik ikusten dena, barruan, zerekin aurkituko gara barruan? Bueno, barruan Cocaine dantzagarria, esango dugu, ez? Inoiz baino dantzagarriago bintzat, eta indartsua, eta ez dakit, energiarekin baita ere, ez? Hori izan da disko honetan, nahiko garbi uzten saiatu garena, eta horrela sentitu duguna, orduan hortan saiatu gara, eta uste dut hor dagoela. Bueno, atomoen talkatik sortzen diren energiek argiztatzen dituzte gure kaleak, baina zuek baduzue abesti bat, hemen jartzen du, argirik gabe dantzan. Gozatuko dugu? Argirik gabe dantzan. Argirik gabe dantzan, Zalo, argirako estetika ere zentzen duzuela. Bai, bueno. Bai, ezker, asko gustatzen zaigu. Nik uste bat, azkenian gustoko dala, eta, bueno, pertsonak ere bai, hori ere egia da,
eta horretan disfrutatzen dut ere, ez? Eta bideoklipak ematen dizu aukera, beste modu baten jazteko eta egiteko, eta horrekin batera jolasteko pixkat, eta hori pila gustatzen zait. Eta egia esan, asko gozatu genuen egiten, eta, pozik. Aitzakia ondo erabiltzen du. Bai. Eta argirik ez dagoenean gertatzen dira gauzarik interesgarrienak? Asko bai, baina ez dago ezerri diskutatzeko, Argiarekin edo argirik gabe. Zuek erakustera zatu ez da? Baina zuen kontzertuetan, adibidez, iluntasuna gustatzen zaizue, kontzertuak holako iluntasun bat egotea gaur? Bueno, giroan laguntzen du, jotzerak orduan, bai ez, argiek eta, pixkate atmosfera edo giroak laguntzen du. Egun argiz jotzen duzunean, egia esan deixente alatzen da. Bai. Bueno, barkatu dena dela, argirik gabe zentzurretan da gehiago, benetan, ematen dudanean inork ez zaitula ikusten, ez? Usitzen duzuna benetan, hori, erabat, aske zaudenean. Argiarekin ere desente bizireteko. Bai, ez da, gertatzen da hori, ez da? Bai, noski. Bueno, rockeroak bai, baina zuen abeste dantzagarriak ere badirela esan daiteke, ez da? Bai. Gaur egun agian dantza beste estilo batzuekin lotzen da, ez dakit reggaetoiarekin esate baterako, baina honekin ere dantza ederk egin daiteke. Gustu baiet, guk dugu bentsat, Baina, batzutan ere guk ez dakite errealitatearen ze pertzepzioa daukagu, guretzat super dantzagarria, agian beste bat entzat, ez? Baina, bueno, gure diskorik dantzagarriena da inongo zalantzari. Eta dantza egin izateko kontzertuak datak badituzue. Irakurriko ditugu Gasteiz, Orio, Legorreta, Erandio, Donostia, Martxoan, Amurrio, hau dira Otsailekoak eta Martxoan, Amurrio. Otsailean gainera gehitu dugu beste bat, aprobetxatuko dut, primizia emateko. Apuntatu ingo dugu, esan? Otsailaren 17an Andoainen izango gara. Andoainen, Otsailaren 17an. Leku berezia Andoain baita ere, musikaleku derra benetan. Bertako plazan, inauteriak direla eta... Beraz, Otsailaren 2an Gasteizen Jimila zen, Otsailaren 3an Xabi Orion, Etxeluze Gaztetxean, Otsailaren 10an Legorretan, Otsailaren 11an Erandion, ondoren esan duzun bezala Andoainen, 17an, Otsailaren 25an Tabadaban, Donostian, eta gero momentuz Martxoaren 11an Amurrion. Hori da. Bueno, lan pixka badaukazu, Indarrako moitetik atera beharko duzu, Bai. Batez ere ostegun bat tokatzen zaigulako eta lan kontua dira eta horre indarra nahikoa eta beharko da. Bai, baina egia da hain posi gaudela eta hain momentu politaz azkenean diska egin ondoren benetan nahi duguna da hori holtzara eraman eta jendearekin banatu orduan. Berez, garrantzizkoagoa eta ender gehiago daukagun gogoak nekeak baino. Eta, deskantzatuko dugu artartea dugunean. Momentuz behintzat, aurrera goaz. Momentuz aurrera. Bai. Zua taldearekin holtza konpartitzeko asmotan zabiltzate, ez da? Emakumeak holtzaratzeko beste pauso bat? Bueno, nik uste dut bideo hori ja desente aldatu dela, eskerrak. Gu pozik, emakumeekin batera gehiago denean, ni danok oso pozik nik uste dut, ez? Azkenean bideo hori ez dago erabat eginda, baina desente aldatu da, horreko baten komentatzen genduan bebai, guazi ginenetik eta hoi momentura, asko zer emakume gehiago topatzen dugula bidean. Oraindik ez nahi beste erobentzate berdintxu, baina askoz gehiago. Eta beraiekin kontzertu horiek banatzea, super pozik, bai. Pizkat antza baduzue, bata musikar eta beste musikaren zuek egiten duzuna eta zuak eta egiten dutena ere, bai. Zuek antzematen duzue hori, beraiekin konexio bat baduzue. Bai, hasieratik pentsatu genuen, ikusi gendunean aukera zegoela elkarrekin egiteko, bai, iruditu zitzaigun, aukera ona azala beraiekin batera kontzertuak ematea. Eta gu ere gustora gabiltza, bai, beraiekin jotzen, beraiekin ere hartu emanean pertsonalak ere bai, eta jotzen okotu orduan ere bai. Oso jende jatorra, eta bai, eta, lenguan Zaloa komentatzen zuen baita ere, eta nik ere bere diskoa entzun dudala, edo entzuten gabiltzala, eta duan, Egunen batean, featuring bat orzua eta... Balitek ez, erratik ez? Erratik ez? Ni errez apuntatzen ez horretara, ez dakatarazo larregirik apuntatzeko alako bazetarako. Ariz Durangoko azokan orkestu zen dituzten, abesti guztiak, nolako harrera izan du, momentuz? Gure espektatibak gainditu digu ziren, osea, oso gustora. Esan daiteke estanda atomiko batek sekula ez duela ainarrera ona izan? Esan daiteke. Bai, ez egia esan, oso pozik atera ginen, bai, salmenta azkenean beti hor dirua norbera jartzen, beti, gure kasuan behintzat, eta zentzu horretan oso ondo joan zen, eman genuen kontzertua ere oso ondo joan zen, jendearen erantzuna eta feedbacka bintzat
superrona eta oso gustora atera ginen Durangoko azokatik egia esan. Eta disko honetan lagun apartak ere bai ondoan Miren Narbaiza, beste ibartar bat. Nolakoa izan da, elkarlan hori? Ba, etxian egotea moduan. Azkenean Miren ja urte askotako laguna da eta miresten dugun artista. Eta orain kriston momentu hon batean dago. Eta, bueno, baia da urteetan zehar askotan egin ditugula gauzak elkarrekin, baina ez kokainen abesti bat kantatzen bera gurekin, ez? Orduan kriston gogoa geneukan eta bera ere posik parte hartzeko eta guretako plazer gutxa izan zen. Eta hori oholtzan aurrera eramatia bebai, etako lujo bada. Hurrengo kontzertu daukaguna Gasteizen ere gainera maizekin da, eta elkarrekin abestitxo batzuk, itzako berezia bihurtzen. Bai. Ederra. Bueno, Mirenekin bakarrik ez, beste kolaborazio eder bat ere egin duzue, Izaskun, adiz, helen kolaborazioak aipatu dituzu. Kontua da zuek, Kiliki Freskorekin ere, egin duzuela kolaborazioa. Lehenik eta behin, gozatu egingo dugu. Hauxe da, Kokain. Puta envidia para ti, he dejado esa pastilla, no me dejan dormir. Haien begira baniretan dira, ni azken eokta jaikazpia ez dira sekula mugituko rigor marki. Hau naizi, ilandu aurretik hau ez beste inor, erabat galdurik hau esentzia. Hau naizi, ilandu aurretik hau ez beste inor, erabat galdurik hau esentzia. Wow! Zona, Ispiluari begiratzen abestia. Izugarria. Hau dela bomba bat. Alaxea da, bai. Nik galdetu nahi nizuen, zuek badaramazu 20 urteko ibilbide bat, ez? Rockeak gehiago, 20 piku. Eta musika ere aldatzen doa, baina inoiz elitzaidak okurrituko Kokain eta Kiliki. Ideia nola sortu zen edo, nola... Bueno, gu egia da... Ez zitzaigun sortu ideia hori. Berak proposatu zuen. Nahi bai guk. Egia da, gu oso musikazaleak izan garela beti, gure ibilbide guztian eta orain ere bai, eta gustatzen ezkigu gainera gauza berriak ere entzutea. Uste asko ikasi dugula lehengoko, musika askotatik, baina gauza berriak entzutea ere oso gogoko dugu. Eta Chill Mafia egia da talde bat, komentatzen genuela askotan taldean, eta nik abesti hau asko bentzai, eta nire hau bai, ezak izan. Inkluso Durangoko azokaren batean pandemia garaian, badugu alako argazkiren bat, en plan fan total. Bai, Bai. Eta, abestinetan ispiluari begiratzen, genuekan tartetxo bat, eta niri gustatzen zait saiatzea beste modu baten abesten. Noski, ezen bat ere horrelakoa. Baina kasualitatez, Juanjo etorri behar zen Espalakekoa gurekin kolaboratzera, eta berarekin etorri zen. Eta orduan, zen aukerarik errezena, beraz etorrenez, berari eskaintzeko tarte hori abesteko. Eta gero batean kontratu ginen, kriston filina zegoela, eta oso horreza izan zen. Eta orduan, Juanjok deitu zidan, eta zantzia, lagun batekin ator, bainat, Chill Mafiakoa ezakize, eta nik nekien bainat Kiliki zenik, ezakize, oso ondo. Etorri zen, sartu ziren biak, baina, bueno, hori ere estain da bat izan zen. Kriston energiarekin, ja bien artean hasi ziren Juanjoren lehenengo Juanjoren abesti egiten, eta gero elkarri begiratu genion, da zen, gero sartu beharko dugu, ez abesti baten, Erraza izan zen gero grabazio egitea, ongi txispa hori egontzen. Guztiz, konexioa, oso erraza. Bai, bete-betekoa nik uste. Eta gero gainera, Kiliki bera hasi zen hor Juanjoren abestiarik, mobilarekin hor zebilen ez dakizte, eta zertan ez, hain nahiz hemen prestatzen letra zati bat ez dakizte, eta konturatzerako ja presteugan dana, eta orduan venga, sartu barrura, eta... Nik egia esan flipatu egin nuen, kasu honetan Kilikiren kontrolarekin. Brutala. Bai? Bai, ez da? Bai, txundituta gelditu. Begira genuen eta egin dezala nahi duena. Eta hori oso polita da, eta bere ere gustara ikusten genuen, eta gero animatu zen etortzera bideoklipera ere bai, eta egia zen hor, konexinio oso polita sortu zen, orduan gu nahiko sentimentala garela, nahiko gelitu zen bakarrik.
eta horre gauzak asko gustatzen zaizkigu, orduan hain errez bapatean olako zerbait hain indartsua tokatzea, guai dago. Eta gero, hori, polita dela nik uste dut, adin desberdinetako, baina pasio berdinarekin egin ditun gauzak hor elkartzea, ez? Garrantzitsua da hori, Bai, uste baietz. Asmatu duzu emaitza zoragarria. Bai, gu benetan pozik egiten ginen. Hau da zuen, 7. diskoa, 24 urte dara matzazue, gu kontatu dugunak, behintzat, kokainekin musikan. Hau esan daiteke dela zuen lanik onena? Nik uste dut hori beti batatzen dozula. Bai. Hau da zuen lanik onena. Egiten dozunean disko bat beti uste dozu izan dela zure lanik onena. Hoi momentuan guretako, bai. Orain arteko onena. Baina ikusten dituzuenean, adibidez orain bideoklipak ikusterakoan da pentsatzen duzu, bai, hau da guk egin nahi genuena. Hori sentitzen duzu, Aritz? Bai, orain momentuan, bai, bintzat. Gero, ez dakit, beti daukaze horrelako subidoia esaten dena, ez? Eta gero denborarekin, agian beste ikuspuntua daukazu, baina nik uste beti egin dugula momentukoa eta sentitzen genuena, eta hortan oso fidelak izan gara gure buruarekin. Orduan, orain honetan ere oso pozik gaude disko guztietan, azkenengoetan bintzat aurretik hitz egin dugu, nolako diskoa nahi dugun, lurpekarian adibidez, kaineroena edo rockeroena nahi genuela hitz egin genuen. Ideia batzuk hortik daude, beti gero ateratzen gara, ez? Nolabait pixkat, baino bai, eta zentzu honetan, zerbait dantzagarria, guretzat dantzagarria zena egin egin nuen, itzalak abestean hasi ginen bideo horretatik hasita, eta ez dakit nora eramango gaituen, baina bagoaz. Eta urte guzti hauetan hainbat eta hainbat abesti utzi dizkiguzu, guk bildumatxo txiki bat egin dugu. Hauxe da, Kokain. Zenbat irudi ikusi ditugun. Nola ikusi dituzu ez duen buruak, 20 urtetako errepaso honetan? Ondo. Ondo, ez da? Bai. Niri gustatzen zait, azkenean gogoratzen dituzu bizitzako momentu guzti horiek, gero ere petatzen duzelako bideoklip politak egiten ditugun, hori ere etotzen da. Eta gero ere sentitzen dut, zelako ederra izan da, ibilbide guzti hau taldekideekin egitea. Eta hori, desberdin ikusten duzu zure burua, hori edozein argazki ikusten duzunean bezala bindala ez dakiz emat urtekoa, baina aldi berian dinozu naino iritsi gara eta zelako bide polita izaten ari dan. Eta hori, goi dago. Luka aldatzen da, baina ahotsa berdin. Hortxe dago, bai. Bai. Hortxe dago. Bai. Eskerra jarrai bezala. Hala esaten dute. Igual lehenengo abestiekin, lehenengo diskoekin eta badago hor pixkat aldaketa bat. Hautsa berdina, baina intentzia igual pixkat. Eta gero segurtasuna, nik uste dut urtiekin ikasten duzula bai, ez dakit, azkenean urteek ematen dizuten gauza asko, ez? Orokorrian eta beste orduan berdin, beste segurtasun badakazu, beste hori. Eta orduan beste modu bateko indarra, segurtasuna azkenean ikusten dut hori daka. Guk ere Maialen beste segurtasun badaukagu orain. Bakizun orduan segurtasun handia? Bai. Izaskon moia, no? Izaskon? Ikasten jarraitu behar dugu, eta zure etala iritsi da. Bai. Konture. Bai, gaur ere beste zerbaitetaz jeuziko gara konture, astero bezala. Eta musikaren inguruan galdetzen aritu naiz kalean. Zezuek galdetu dira zuen, Maialen eta Xabier, ze musika antzaten doan, edo zein da nire talde favoritoana, ze rock talde, baina nik
nahi izan dut jakin, badakizu daudela abesti batzuk, asko entzuten ditugunak, guztik hau ditugulako guilty pleasure batzuk, asko entzuten ditugu, baina inoiz ez gara ausartzen esatera. Nik hau asko entzuten dut, zuek baldaukazu abesti baten bat, bagira, inori ez dut aitortu, baina entzuten dut beti, Shakira, edo ez dakit. Atzo, Unai Agerrek aitortu zuen, Shakira jarri zuen, bai. Zuek badaukazuelako abesti. Nik aitortu ditut. Bai, ez daukazu inolako lotxarik. Askorik, Eta estilo guztiak entzute dituzu. Abesti batek zerbait sentiarazten baldin badit, ez zait askorik inportaz estilotakoa dan. Bai, bitu, azken aldian noiz hemen jarri ez da izeltzuten dut, eta Bartzelona eta dana noa kontzertura. Begira. Berak ere lukak aldatzen dituzu bezala, eh? Bai, hori asko gustatu. Bai. Bueno, nik... Ez dakit abestiak, bueno, badut horra artista bat, beti esaten duguna jarraitzaia naizela, eta Britney Spears da. Begira. Aitortu egin du. Bai. Aitortu dago. Bai, ez daukat ez, zaloaren antzera. Azkenean, abestiek transmititzen dizutenak horrekin gelditzen naiz. Gustatzen mazaitu gau, eta itaskun zer kontatu behar diguzu? Gu desiatzen gaude ikusteko, Bai, gaur begira, bileratik atera zaren da guztiok esan dira, bai, egin duzu reportaje bat, ez dakizer, ikusi beharko dugu. Kalean izan naiz, eta gero, omenaldi txiki bat egin dizuet, kokain. Ez dakit, gustatuko zaizuen, ez zaizuen gustatuko, lotxatu egin zaiten, ni lotxatuko naizen ziur baietz, agian Maian eta Xabier ere, bai? Zuta lotxatuko izazu. Pixka bat, bai, ikusi nahi duzue, bai, oso alto jarri dut listoia, ez? Bueno, ona hemen jendeak zer dioen musikari buruz, eta ondorengo sorpresatxoa, ikusi. Amets, satozia da negana. Zer musika entzuten duzu, jakin aldugu? Gehiena, rap. Pop. Rock, heavy, eta reggaeton, trap. Kantatuko diguzu pixka bat? Eske lotxak, ate. Abesteko desastre hutsa naiz, benetan. Talderen bat edo abestiren bat, esango zen idake? Horena dira, beti izan dira Queen. Mama, Taylor Swift. Con esos ojitos lindos. Y con eso yo estoy bien. Ahora ves tú. Ese. La felicidad. La. Baldago abestiren bat edo asko entzuten duzuna, baina esatera ausartzen ezarena. Ez. Hombre, orain pixkat entzuten ari naiz, Shakirana, hori bai. Bueno, zure ustez, abesti batek ona izateko, ze izan behar du? Kontatu behar du zerbait. Sentimenduren bat, denok bizi ezakeguna. Vale, bueno, saiatuko gara. Ritmo bea. Guretzen badet, letra dezente bat. Eta Shakiraren berriak badu letra txukuna. Oso ondo rimatzen du, eta ondo dago. Bera bezala mugitzen zarazu. Bai, gustatzen zaitu movimentu hori, bai. Badakizu hori. Ez dute ingo. Ni joango naiz gero, estudio batera eta abesti bat grabatuko dut. Aber zen muz geratzen den, ongi geratuko da? Ez dakit, Ona baldin bada abestuko duzu? Bai. Juhu! Nire musika ere entzungo duzu egunen batean? Segura eski baietz. Ze ondo. Iker, egunon? Egunon, bai. Bueno, zure estudiora etorri naiz, kalean eskatu didaten, eskakizuna kontuan hartuta, abesti bat grabatzera. Ez dakit zer aterako den. Saietu gaitezke, kokainen abestiaren melodiantzeko zerbait sortzen, edo ez? Oinarritu bere akordeetan eta gero guk beste melodia bat egin. Auskalo ze ateratzen den. Zeintzuk dira pausoak, zer egin behar du? Egingo dugu oinarritxo bat eta gero horren gainetik letra osatuko dugu. Teklatu batekin edozein instrumentu egin hautsa egin daitezke mila gauza. 1, 2, 3, 4, la. Euskal Herriari gustatzen baldin bat zaio, arazo bat daukagu, Agian hemen, Bizarrap eta Shakira berria da. Hago música, perdón que te salpique. Egin dezakegu orain horren gainetik letra bat pentsatu orain. Nire atalaren izena da Jeusi nahi konture. Jeusi nahi konture? Bai. Jeusi nahi konture? Jeusi. Lelo bezala erabili genezake. Hau naiz ni, abesti bat sortzen ez dut beste inor, bezala egiten baina sentzian. Ni nahi
askunez da erraza, jeuzi nahi konture bibaguta, bibazue. Irasko, no? Oso ondo, Eta hori estrofa txiki bat bakarri sartu dugula, Iker eta Bior artean, minutu bateko pieza sortu dugu. Bai, estribio. Pasa behar diguzu preinisterako. Oso ondo, Ojo, Saloa, zer moduz? Ba, nahi zirrara eta nahi Bai, oso ona. Bai, ez dakit, ora gure abestia entzutia beste muat. Beste norbaitek abestuta, Gustatu zait. Bai, Piano eta, hor ibili gara. Kostatu zaigu, asko ez. Asko zaigu kostatu. Ikerrekin dugu, Ikerrek tita baten egin du. Arigarria izan da guztia hor, guztia teklatuarekin nola sortzen duen baseak, guztia, musu bat hemendik Ikerrek. Ikaskun urrengoan beste abesti bat, bale? Gustora entzun. Eskerrik asko, Agian kontzertu bat zuenean. Eskerrik asko. Eta, orain musikari bat agurtu behar dugu, eta uste dugu zuen laguna edo ezaguna dela, nor izan notea iteken edo arrastoren bat edo... Ez. Zeizu egin horruratzen. Laguna? Bai. Asko ditugu. Ea, Serge, arratsaldeon. Aupa! Bueno, Serge, zu eraso taldeko... Ondo hacer. Ondo. Ondo zainduta dauzkagu. Hementxe dauzkagu, bai. Eraso taldeko kidea zaitu guzu, eta kokeinekoak hemen dauzkagu. Ongi moldatzen zarete zuen artean, Serge? Ez zarete etxaiak, ez da? Ez. Ba, urte askoan ezagunak, eta ia zanen, ustez, bidea egin dugula bizkat paralelo edo, eta, bueno, ba, beti izan dira gure lagunak, ez da, azkenean gurekin oso harreman estua izan dugu beraiekin, eta, bai, horrela, ez da. Bueno, elkarrekin jo izan dugu, Sergio Gitanik. Elkarrekin izan duzu, Orduan, ba, nahiko gertu. Hori da. Lagun mina. Bai. Kontzertu asko eskaini ditugu bio batera, kolaborazioak izan ditugu, aritz ere gure teknikari izan da zuzenekotan urte askotan, eta, bueno, eta azkenean, bai. Serge, orduan oso ongi ezagutzen dituzu? Entzuten egon izan gara? Esan? Bai. Ez, entzuten egon izan gara, lehen izazkunekin du kantua, kokeinen kantua, eta esan dugu, zelako ondo abestu duen, egia esan. Wow! Inigo lezertua entzun. Baina, eta ditu, o ze? Eskerrik asko, Zer, benetan. Bai. Oso ondo, bai. Serge, ongi ezagutzen dituzu mendituan bi lagunak, zure bi lagunak, nolakoak dira? Bai. Ostras. Ba, egia zan, nahiko irekiak, lagunen lagunak, eta egia zan, nik uste Euskal Herri mailan, bueno, azkenean rockaren munduan edo musika munduan musika denok ezagutzen gara edo, eta bai aritz eta bai Saloa, nik uste ez dakit, errestasuna handia daukate lagunak egiteko, eta beraien pertsonalitateak edo horrek laguntzen du edo horretarako. Eta egia esaten baizu, ez dakit, oso jatorra, lagunak, parrandazaleak ere, ez dakit. Laguno naiz. Bai, asko. Badakik. Eta, Ari, zu erasoren teknikaria izan dako amentzara, ez da? Bai. Nolakoa da bera, nolakoa da Serge? Oso jatorra, oso irekia, oso... kriston tipoa, ez dakit, eske hori esaten ari garen, 20 urte baino gehiago elkar ezagutzen dugula, gauza asko konpartitu ditugu, eta oraindik ere harreman asko daukagu, elkar deitzen gara, eta hola, eta, bueno, Saloa, ez dakit, ze esango dugu, Ni ukitutaz, badaki Sergio asko maite dutela, eta netako politzena Sergioekin askotan da, egia da elkarrekin askotan jo dugutugula kontzertuak, eta egia da musikaren inguruan pasio berdina iruro, nik usteo zentzu horretan. Dana emateko gogoan. Hori da, igual horrek elkartzen gaitu, ez da? Eta gero gogoratzen dut. Bai, dudabarik, metxi. Eta gero niko goratzen duten bora guztian zenbat elkarrizketa zoragarri pasa ditugun, ardo eder batekin aurrian, mundua konpontzen eta musikari buruz hitz egiten. Eta hori da superpolitza. Hitz egiten. Zer nahiago zelen, parranda ipatu duzu? Ditugu amon komunean, bai. Parranda ipatu duzu, iruditu zaitola, Saloari begira esan duzula zerbait, edo, zer nahiago duzu, beraiekin lan egin edo beraiekin parranda egin?
nahiago dut, rugbyan izaten da bezala, hirugarrengo hori, kontzertu eman eta geroko hori gustatzen zaigu gehiago. Baina, bai. Lan egin eta parranda, igual. Jak ere, ez da hori da. Gauztiak ondo utzita da gero, gauzak ondo utzita, junda. Gero ja parranda oso zeia guztua, ez dago, zaloak esan duzunezela, ardo bat hartu, patxadaz, eta mundua zitzegin, ez da? Azkenen galdi zola ningen duan getarizan. Zurez, Sergiok ere bakarka ere kriston dizka edarra badauka, eta berakin bere kontzertura joan nintzen, eta azkenean nola ez, kantatzen abestu nun, bukatu nun, eta ederto pasagin nun. Bai. Eta zuk diozu, Aritz eta Zaloa oso irekiak direla, eta normalean jendearen iritziak, modu irekien hartzen dituztela. Orain galdera potoloa, eta egia esateko, zer iruditu zaizu zuri Atomika, diskoa? Pasada bat, nik betianik ezagutzen ditut, eta nik uste bakatela zea hori, ez da, azkenean, atatzen dutenean zer, beti irutzek onena dala. Beti dakatzen sentsazio hori edo benetan, beraiek bezala, baina nik ere, eta Atomika honekin izan da pasada bat, nik uste zinez esaten dudala, atera duten onena dala, eta kantu oso onak, eta produzio ederra, eta ez tekiat, dana oso ondo biribila eta zaie. Serge, eta baldin badago oraindik gure ikusentzulen artean norbait Atomika entzun ez duena edo agian Kokain entzun ez duena, zer esango zenioke? Ez galtzeko beraien zuzenekoa. Zalo da Atomika estenatoki gainean, eta hori izin da galdu. Gainez, Euskal Herri mailan olako talde potentea eukitzea, eta olako ahots eder horrekin eukitzia, pasada bada. Orduan, zuzenekotan ikusten baituzue, diskoa erziko zuen, hori seguru. Serge, eskerrik asko, badago zuzenean ikusteko aukera, gero errepasatuko ditugu kontzertuak zuzeneko hiek non izango diren. Besarka da hundi bat, eskerrik asko, sorpresa ematen laguntzatik, ondo izan? Apa, Serge, besarka bat. Agur, bai. Agur. Bueno, eta orain iritsi da unerik Atomikoena, jolas egin behar dugun ordua. Zirzart, Jon Garate. Arratsaldeon, apa jo. Ze mauzate? Arratsaldeon, ondo? Nik ez dituk ez durrik esango, ni urduri nago, Jon. Urduri? Bai. Egia da, esan duen, Mailenek esan duen orain da momentua, utzi ezu tableta da nik, urduri da, nire ala nago, Aztarketan jara jo ni zuela. Bai, bueno, Zaloa, Aritz, oin lehiaketa batein behar deu, eta ondo pasatzera gatoz, eta abertzenek irabazten duen, danok hartuko dezuelako parte. Baina, ze gertatzen da, gero beste pike interno bat ere badaola, ze oain arteko jokatu ditugun zirzar guztien artean, Xabi eta Mailenen artean, zenek irabazi du gehiago, beira, sartu markagailua, datu hau da, Mailenek hogei irabazi ditu, eta Xabik behar. Jokatu genezake guztiok Mailenen kontra. Hau zer da, Euskal Herri osoak dakien pike interno bat? Bai, oso interno ez da, beste beharren pike bada, eta gaur ikusi behar dau zer gertatzen den honekin. Areo tingo dan tartea edo txikitzen hasiko gean. Onartu beharra dago, txikitu egingo da. Zorreak izu berrizko zera jokatzen da. Maialen, zer izara, penarekin hitz, orain, errukinik ez, Beti Xabin kulpare ez da izan, batzutan tokatu zaizkionak ere, bueno, orduan, bitatetan banatuko zaten, batetik ango atrilean Maialen da izaskun, eta Zalotari Xabirekin hemen. Gaur bai, eguna. Gaur irabazingo du, Ez dakit manik, Bai. Bueno, dano prez gaude, bi atril, bi talde, hemen dago saria. Ikusten dezue, hemen bueltak ari da saria, hau da irabaziko dezuena. Gaur bai esan du Xabik, azkeneko aldiz azaroko 29 irabazizun. Dano gaude egun hori iristeko esperotan. Orduan, gaur irabaziko bazenun Xabi, hemen deskau bera, konfeti gehiagotare bai. Gaur irabaziko bazenun hemen freestyle, bale? Bale, ez ondo. Bazingo gara. Rafaga, Zirzart! Bueno, beti bezala, galdera azkarrak lehen da bizi, banan galderak botatzen joango naiz, ez badakizue paso egiteko Zirzart esan. Bale? Zirzart. Paso egiteko Zirzart. Banoa, Maialen da izaskun, Maialen, Kokain taldea 1989an sortu bazen, zenbat urte beteko ditu 2023an?
24. Bai, elkarrizketan esan dezu, oso ondo. Izaskun, disko hauetatik zein ez da kokain taldearena? Lera, izan edo oraina? TikTok, TikTok. Oraina. Bai, oso ondo. Maialen, Aritz Lete besteak beste ETV-ko aurkezlere izan da. Egia edo gezurra? Egia. Bai. Izaskun, zein programetan? Aukerak? Ez dago, zein programetan jakin behar da? Zuzeu. Ez, Izarra kalean. Sede. Nola ez dakizu, oso ondo. Zaloak ere ez daki, osea, Maialen, kokeinek non emango du kontzertua otsailaren 2an, Gasteizen edo Orion? Gasteizen. Bai, Orion 3an. Izaskun, zein izen abizenek ditu letra gehiago? Zaloa Urainek edo Aritz Letek? TikTok, TikTok. Zaloa Urain. Biek 10. Ondo. Kiroltasunez. Etuaz irabaztera, ez da? Lasai, hasi zaite. Bueno, orain zuekin noa, prest? Venga. Hau ere elkarrizketan esan dezu, Xabi, Atomika diskoa kokein talderen zenbagarren lana da, 7garrena edo 9garrena? 7. Bai. Zaloa, kokeinen abestien artean zeinek ditu entzunaldi gehien YouTubeen? Ispiluari begiratzeanek edo argirik gabe dantzan? Argirik gabe dantzan. Bai. Eta Aritz, zenbat ikustaldi ditu argirik gabe dantzan bideoklipak YouTubeen? 150.000 inguru edo 200.000 inguru? 217.000. Oh, klar! Horre, 2 puntu. Doble gutxien. Xabi, Zaloa Urain alderantziz esan da, Niaru Aolaz da, egia edo gezurra? Egia. Bai. Zaloa, Izaskun Moiano jaiozen urtean argitaratu zuen Zuta Gartaldeak Munstro Hilak diskoa, egia edo gezurra? Egia. Gezurra, urrungo urtean, 93an. Eta Aritz, zuen disko baten izena da Mundu Margotu Berri bat. Kaldera da, fuksia koloreari gorriak enduta zein kolore geratzen da? Horia. Urdina. Bueno, empate. Oso ondo. Ez gaizki. Fuksiari gorriak enduta, urdina geratzen da. Markagailua favorez, nola geratu da? Berdinketa. Oso ondo izatea da, no? Ba, bigarren txandaragoaz. Rafaga, Zirtar! Beira, nobedade bat. Ondo egiten duzu, Hori puntu bat gehiago da. Marijaia. Hori pentsoa nire bai. Beira, zer dakaten hemen, ja, zilarrezko galderak. Zilarrezko galderak, urrungo galdera bakoitzak 3 puntu balio ditu. Eta, bai, gaur puntua banatzagoaz. Eta musikari buruzko galderak izango dira. Orduan, lehen da biziko jokua zein izango dan, abesti batzuk jarriko ditugu atzeko zaurrera, rebobinatuta, eta asmatu berdezue, kokenena dan edo ez. Vale. Lehenengo abestia, Maialen eta Izaskun zuentzako da. Tirapu, sartu favorez. Ez, no? Guaz puntu behar dugu? Ez da. Vale. Ez. Entzun dugu? Gure ustez ez. Zuen ustez ez. Seguru? Ez. Ez. Seguru ez, baina ez. Tirapu, zein abesti zen jarri ondo? Eban ez. Oso ondo, etzen kokenena. Oso ondo. Going Under. Iban Izens. Iban Izens. Oso ondo. Iru puntu gehiago zuen. Ibanek ez da beste. Iban Izens. Iban Izens. Berak bazekien zea Ibanek ez da beste. Bai. Horre puntua balio. Oso ondo izatezuek, Zenba puntu zean 3? Iru baino beraientzat. Guretzat bita bat, ez? Ez. Iru beraientzat. Oin, zuek asmatu berdezue. Jarri mesedez abestia. Opa. Hau, bai. Zea besti ez dakit. Ba, guapo da, galdera. Zea besti dan? Baina kokein, ez? Bai, ez? Galdera da zuena da, kokenena da. Bai. Bale, abestiare badakizue, edo hainbeste ez? Argirik gabe dantzan, igual, ez? Argirik gabe dantzan. Sartu tirapu. Oso ondo, gaur danak oso ondo. Oso ondo izate, beste 3 puntu zuentzako. Xabi, oso Duzu irabazi nahi, ez da? Gaur, Xabi neguna da gaur. Baina izenakin 5 ez dira? Ez, 3, bestelako horan naztu itegea. Nik uste baiet. Ala beharko luke. Hainbeste puntu rekontokin naztu itegea. Oin zuentzako da, baina jolas aldatuko dugu. Abesti baten hasiera, zati bat entzungo dugu, eta letrak nola jarraitzen duen asmatu behar duzu. Oso txarra bezortan. Bente zeren gurekin abestia. Sartu mesedez tirapu. Guretzat. Ostra. Guau. Guretzat.
Hola, bai, Enanana, beroena. Gau bakoitzaren ostean dator... Biharamunik beroena. Ez. Itxoin. Itxoin. Nola da? Biharamuna Erantzun bat. Ez que Txabi Kilko nauz, entzuten dugu abestia. Erantzun bat. Biharamunik beroena. Biharamunik beroena alda tirapu sartu erantzuna. Bakoitzaren ostean dator, egun sentirik ederrena. Egun sentirik ederrena. Biharamuniko beroena. Ez, baina, bueno. Bai, ondo, baina etzan hori. Ez du balio, baina, bueno. Beraz, 3 puntu ez. Zuetan 3 puntu ez. Baina ondo rimatzen zuen. Baina, hori, etzan gula zaizaskun. Eta bukatzeko, azkeneko galdera, zuentzako da kasontan, Olaia Intziarteren B klaseko entzungo da. Hori erreza bada. Bueno, ikusiko dut, tirapu sartu. A ver. B klaseko izatearen konplejurik baterez. B klaseko izatearen konplejurik bat ere ez. Eta nola egiten du? Esango nuke erdara eskaxena hitz egiteko ere ez, horrelako zerbait. Exacto esan behar da, Eskaxen. Ez que, oso ondo esan, Exacto esan behar da. Kondo, tirapu erantzuna zein da? Konplejurik baterez. Erdara traketxean mintzatzearen airez. Bueno, nik uste dut... Bai, nik uste, 2 igualez, 2 puntu bai. Oso ondo, Zer da, pena gatik. Ez, oso ondo entzarako hitz bat, oso ondo. Ez que zuen bakat ez Guk ez zinekilak. Baina beraien abesta asmatu dugu. Markagailoa beraz ikusi behar zuek guztira post, eta zuek, 3 eman dituzue, 9 eta 7 zuek aurretik. Oso ondo. Bazkeneko proba falta zaigu, zer gertatu da gaur hemen, Rafaga Zirza! Hori. Badakizue, azkeneko galdera da, galdera doratua izaten da normalean. Ze gertatzen da, gu egon geha estadistikak eta ateratzen, eta zilarrezko galderetan gaurrera ikusi duzu, Xabi Almilla da. Urrezkotan ordia ez hainbeste, eta igual pentsatu dugu, sorte txarra ematen duna, akaso kolorea bea da. Beraz, gaurko galdera da, diamantezkoa. Diamantezkoa, eta honi bali ditu 10 puntu. 10 puntu. Irabazi edo galdu, bai. Beraz, dano jokoan jarri dugu garrera. Irabazi ezkero 10, galdu ezkero 10 gutxiago. Eskuak atzean dano favorez, galdera irakurriko dut, eta gero, bat, bita hiru esan dakoan, pulsadorea eman. Vale. Nahi badezu edo ez, eta piztutzen denak erantzun beharko du. Eman behar zaiola, pixkatxo bat zera. Ez Bai, ondo. bestela ez apizten. Vale. Aurreneko aldize, historian, diamantezko galdera. Bagoaz. ETV-en aurrentzako karaoke saio asko izan ditugu, tartean Euskaraokea eta Betimu. Saio hauetan Village Peopleen In the Navy abestia euskeratu zuten. Galdera da, nola izena zuen In the Navy abestiaren euskerazko bertsioak? A. Aitonaren abarkak. B. Gogoz eman amodioa. Edo C. Kanika taldea. Bat, bi, eta hiru. Oitek. Xabik eman dio, danak eman da. Uste dut baki, bueno... Bai, Xabik badaki. Uste dut, baina abestia entzun dezakegu. Nik ez da posibleri esker, uste dut... Ni urduri, no, Uste dut zedela. Uste dut. Kanika taldea. Bueno, zuen behimenarekin... Erantzun bat behar Uste du ez du balio, hori esan behar du. Kultura. Ezaguna egiten zaidalako egia esango dizut. Ez da posibletik ezaguna egiten zaid kanika taldea. Kanika taldea. Kanika taldea. Abestuko dugu, gero. Gero abestuko. Bai edo ez, ze? Bera, eskutardarka eskat. Ze esan du Xabik, erantzuna ikusi behar dugu, bideoa, mesedez, sartu. Zuek etorri behar izan dezue, azarako 29-etik irabazi gabe eta iritsi da egun zoriontxua. Eta
saria ikusi behar deu, ze honek sari badauka. Atomika gora eta atomika bera. Nik japozi nago, Bai, gaina, oindik eta posago jugaztea. Izaskun hemen dago, Bai, baina hogin behar du, Maialen. Konfetitan lertuko dugu, Atomika esan deunez, bomba atomika batez, baina zuentzako garko paria dira, bombeta bat! Hementxe, eta itxoin. Hau, ez baita bukatu. Xabi, 2 hilabete irabazi gabe zutzako beste zerbait daukago. Tirapu! Hemen, Xabi! Heldu! Bata. Batita! Epa! Orduan bila bete barru bueltan gara, Ze ondo, Ala Xabi gozat esango izut. Sorte hona eman didazue. Opa, Atomika. Nik diskoa erosi egingo dut. Bai, erosi egingo dut, ze... Disko ona izateaz gain, sorte hona ematen du. Kamarak, lurrean utziko dugu, bai. Zure baimenarekin, Bai, alegia, bai. Erakutsi behar dut, baina hainbeste ez, ezta? Pasa. Ulertuta. Uf, ze momentua. Oin bila beterako edo, baukazue, irabazi. Bai. Bueno, ze ona. Bueno, haizu zuek Euskal Herria ezagutuko duzue, egualdetik mendebalderaino, baina kanpoko plazak ere, bai, ez da, Edimburgon izan zineten? Bai, bueno, leku dan egon gara, Bai, batzutan. Edimburgon ere joan ginen. Opor moduko zerbait izan zen, Bueno, niri beti gustatu zait kalean jotzeko asunto hori, eta, bueno, egun baten hitz egiten segia da askotan diogun bezala laguna garela taldeko partaidea eza parte, eta esan, bueno, oporretara goaz, venga, nora goaz, eta niri berua gustatzen zait, baina ja txurita ez, orduan. Salo, hotza egiten duen leku batera, berua ez, venga, bale. Eta, Edimburgo goi dago, venga, goazen, eta venga, kalian joko dugu. Ze ongi. Eta hori ingenuen. Joan ginen bertara instrumenturik gabe, Ze ona. eta bertako kasan konbertez bartian erosi egiten gitarra. Bai, ze karua guazan, hemengo gitarrak eramaten balde genituen, kriston jale guazan abioian ez dakizan, etzun berezi. Eta gero zer egin zenuten instrumentu horiekin? Berez, han saldu nahi genituen, baina gero konturatu ginen ez ginen Eskoziakoak, ezin genituen saldu. Orduan, sortez, bueno, Sergioek esan diogu irekia garela, baina Jatxu eta Iker dira munduko pertsonarik onenak, goxoenak, eta orduan, etxe batean gehoazen bizitzen, eta hain jatorrak genkaun bebai tipua gurekin biztana, erosik izizkigula gitarrak berak saltzeko. Bai. Ze ongi. Bai, ez hauekin beti alako gauza gertatzen dira. Ze ongi. Bueno, Kokain Atomika da zuen azken lana. Kontzertuak guratuko ditugu? Topatuko ditugu batak? Bai, hemen genuzkan apuntatuta. Atzeatzean. Otsailak 2 Gasteizen, 2.000. Otsailak 3 Orio etxe dute gaztetxea. Otsailak 10 Legorretan herri antzokian. Gero, 17an, nontzen? Amaikan erandioan gure jaialdia. Hori da. 17an Andoainen. 25ean Donostian Dabadaban, eta martxoan Amurrion Burubio. Hori da. Hortxe, zuen data momentuz eta gero etorriko direnak. Ala, espero. Zora garri, Eskerrik asko, eskuminak mantaldo osoari, zuen jarraitzailei, fanei, eta horioko kontzertuan ikusiko zaitu. Itaskun, eskerrik asko. Zuei. Ondo segi, Seguron. Agur. Aupa Maialen. Aldare Xabi kopak egin. Bai, haundi xamara. Aritz, lortu dut, Aupa Aritz, arratsaldeon. Aupa Xabi, zoriona, benetan ez dakizun hola postu naizen hemenengoen zain, eta entzun dut, sartu zait, hemendik belarritik sartu zait, eta zorionak, kanika polsa bat behintzat oparituko dizute. Bai. Seguruenik, nik ez baitut ikusi zer eman dizuten, koparen bat, edo eman dizutela, baina bombeta batzuk. Polsa bat ere merezi duzu, Bai, kopa hundi xama, Maialenek esaten du kopa hundi egia dela, baina, bueno, ondo.
Baina ondo, orain Maialen pikatu egin da, Xabi. Bai, orain 30 goaz, Aritz. Oso ondo. Hori da, orain 10 goaz, hori da. Tira, Aritz, eta... Hortxe, baina badakizu tanto batzuk beti azpimarragarriagoak direla, naiz zagaldu, tantoak, eta tanto hau oso ona izan da. Egia da. Aritz, ostirala da, berehala ikusentzulen galderak erantzuk ditugu, baina irudi batzuk baditugu, gaurko irudi batzuk? Bai, irudi batzuk jarri dizkizuet eta irudi hoiekin bi gauza erakutsi nahi nizkizuen. Batetik, ikusten duzuen bezala, elurra edo elurra baino bisutsa zioben, balako bisutz finbet, eta gero bestetik ikusten bali baduzu estalpea, bertan daun belarra, lastua ja, gutxitu dela, eta hori daukala neguak, ez? Kanpotik gutxi sartu genuela eta azkar dijoala. Eta, neguak erakusten digu bere gordinean, bere aurpegi txuria, eta neurri berdinean, bere gordinean, jan eskasia, eta ez dago erresa, lehortearen ondorioz badakizue belar gutxiago sartu izan genuela, gure arazoa, denon arazoa izan da hortaz, kanpoan erosteko aukerak ere gutxi dira, eta honek aurrera egingo duela. Hala ere, elurra ongi etorria, badakizue. Egia da, bai, gutxitzen ikusten da, eta impresio pixka bat ere eragiten du, ezta? Jana gutxitzen doala ikusteak. Bai. Hori gure antzietatea izaten da pixka, Xabi, uste dut hartzai guztiona, ez? Estalpea bete-beterik ikusten dugunean, ze plazerra eta pakea sentitzen dugun, eta ura ustutzen dijoan neurrian, orduan eta etortzen zaizkigu nerbioak, urduritasunak, ez? Eta hola gaude, oraindik badaukagu, eta kalkulatzen dugu martxo apirilera arte behintzat ongi ibiliko garela, baina, ia uda berria nola etortzen den. Entzun ditzagun gaurko galderak hauxe da lehendabizikoa. Hau Aritz, gazte batek hartzai izatea nahiko balu, ze esako zenioke? Nahi balin badu behintzat, nahi horri segi diezaiola, baina ez edozein modutan. Nik uste dut Euskal Herrian suerte bat badaukagula, hartzai eskola bat daukagula, eta lehenik eta behin formakuntza. Alegia hau ofizio bata, eta ofizio honek ezagutza asko eskatzen du, eta horretarako formakuntza behar da beste edozein ogibidearentzako bezala. Eta, ezagutza hori jaso dezakegu eskoletatik, noski, eta badauzkagu horretarako bitartekoak, eta bestetik inguruan dauden hartzaien gatik, beraiek ere asko dakite, eta beraz, hartzairen batekin lan egiteak eta, mesede egiten du. Bestetik, lurrarekin lan egin behar dela, nekazaritza dela hau, eta lurrera iristeko aukera, euki beharko luke edo lurra baliatzeko aukera. Lurrik gabe ez dago horrelako proiektu bat aurrera ateratzerik. Eta bestetik, inbertsioa handietan ez dadila sartu. Alik eta gizan eurrikoen den proiektu batean sartu dadila. Eta gizan eurriko proiektuetan normalean norbalakoek bakarrik egitea zaila izaten da, beraz elkarlana aukera ematen dion proiektu batean sar dadila. Bidea egiten az dadila eta seguraski iristen bada gogoekin, hartzai izateko aukera izango duela, nien naiz beste munduko inor, eta lortu dut, beraz, animo. Haupa, Aritz, oso ondo, animoak beti etortzen dira ondo, guazen, bigarren galderarekin. Haupa, Aritz, aipatu bane programan baten potxokak bat ditukela. Potxokak ikuion sartzen dituk edo kanpon jaten ematen diek? Guk potxokak ez ditugu ez estalperiken ez ikuiluetan sartzen. Guk kanpoan ditugu hori bai, kanpoan jana espaldin badago, jana jartzen diegu noski, ura ere jartzen diegu behar dutenean, eta estrabiratzen ditugun garaian, estrabi kanpoan daukagun manga batera ekartzen ditugu, ez ditugu barrura, etxalde barrura sartzen. Beraz, hauek dira mendi eta larreetako potxokak beraien bizitzako urte guztietan, egun guztietan, kanpoan egiten dute, eta gainera horretarako doaiak badituzte. Potxoka da bertako behorra, eta gainera oso aintzinakoa. Beraz, doai bereziak ditu, gure ingurura ongi egokituta dago, eta hori da, dagokion espazioa. Hala ere, barrura sartzen lagundu ezkero pixkatxo bat, gustora sartuko litzateke? Ez, eta jakin behar dugu, animalia hauen defentsa, alegia harrapakarien gandik ies egiteko instintoa eta trebezia da bereziki garatu dutena, eta horretarako ikuspegi zabala behar dute. Beraiek seguru sentitzen dira ikuspegi zabala dagoen eremuetan. Beraien artean ere elkarri ikusten duten eremuetan, sinkronizazio bidez, daukate antolatuta bere bizitza mugimenduen sinkronizazioa, alegia arrain sardek egiten duten bezala, ezta? Eta horretarako eremu zabalak behar dituzte eta eremu argiak. Eta hor
gustora egoten dira. Behin isten ditugunean, egongo dira, jana eta ura balin badaukate, aurrera aterako dira, baino ez da bereziki gustatuko litzaieken eremua. Bueno, potxoken inguruan hori ikasi duguna. Goazen gaurko 3. galderarekin, Aritz. Hau Paritz, nahi jakin ia gazta berrien noiz irtengo dan. Bueno, hartzaiaren arabera, baina gutxi gora bera, udaberria izaten da gazta berri garaia. Batzuk aurrerago hasten gara gazta egiten, eta martxo hasierarako, otsaila bukaerarako lehenbiziko gaztak izaten ditugu. Eta, beste batzuk, agian urtarrilean edo hasten direnak, martxo bukaeran edo apirila bukaeran izaten dituzte. Eta gero, gazta kamaran dagoen bitartean, hor egongo da, baina hori ez da gazta berria izango. Gazta berria da, hain zuzen ere, lehenengo esneetatik egiten den gazta freskoa. 2 hilabete justo eukitzen duen gazta goxo hori, eta Euskal Herrian ohitura haundia egoten da gazta berriaren garaian gazta hartzeko. Ez da, gertu gaude, martxoa hor daukagu ate joka, otsaila pasatu behar dugu noski, eta martxoa iristean, hartzai batzuk behintzat eukiko dugu gazta berria prest. Aritzuk zer nahiago aukeran, gazta berri fresko hori edo pixkatxo bat denbora gehiagokoa? Ni gazta zalea nahi zenuke batengatik esango, baino esango nuke gazta berria asko gustatzen zaidala. Bere jogur zaporea, esne zaporea, textura suabea, kontua handia eduki behar da, ze oso azkar jaten da, egia esan. Baino noski bakarrik gazta berria hartuko banu, orduan aspertuko nintzateke, eta egia da gazta ondua ere izugarri gustatzen zaidala. Agian da, segun eta ze momentutarako. Adibidez gaztak protagonismoa nagusitasuna hartu behar duen otordu batean, merendu batean, zeinean gazta beste produktu batzukin gastatuko dugun, orduan gaztak gorputz gehiago eduki behar du nere ustez. Baino ez dakit, otordu baten ondoren, adibidez bazkari baten ondoren edo aterako dugun gazta hori niri gustatzen zait suabexeagoa izatea. Erresago jaten da, bokadilo batean sartzen dudan gazta, suabexeagoa ez. Segun eta ze momentutan, entxaladarako adibidez, gustatzen zait gazta freskoa, ez gazta ondua baino gehiago. Momentuetarako aukerak daude eta gaztak aukerak bezain beste, beraz gazta freskoa martxoa, baino urte guztian ere ondua egoten da. Ari, ze plan daukazu astebururako? Asteburu hontan atxeden hartuko dut, asteburu hau libre daukat, eta hori guretzako ere Albi etxaldean importantea da, eta hortaz atxeden hartzeko mendi buelta bat egingo du, seguro, korrika egingo dut, eta disfrutatu eta gozatuko dut korrikaren bidez gure naturguneren eta mendiren badetaz. Eta gainontzekoan, Euskal Herrian egin daitezken gauzetaz disfrutatu. Uste dut gaur pilota partido bat ikusiko dudala, suertea dudan eta iristen naizen, eta bestela, suabe, asteburua deskantsatzeko, gozatzeko, astelena iritsiko delako. Aritz, bixi, agurte ikusentzuleak. Hori, nik gozatu behar duan bezala, gozatu zazue, zuek ere, eta astelenean hemen nahi zaituztegu, badakizue, eutxi, herriari eta lotu lurrari. Biba zuek! Haupa, astelenen arte, eta gure itzuliko gara esate baterako lehen da biziko orduan, bizi postari buruz hitz egingo dugu elkarte berri bat, eta kanta berri bat ezagutuko ditugu. Eta Jon Artano hemen izango da gure gonbidatuaren leku kutxunak, geltoki kutxunak zein diren guri argitzeko. Eta Mikel Elizegirekin gure txokoak egingo dugu, eta jan egingo dugu. Eta gonbidatua Asier Sánchez saio berria dauka, review izenekoa, Aitamari ontzian bizitakoak, eta benetan proiektu eta produktu oso interesgarria orain gaur egun, biba gu! Eta biba zuek!